Eta bueno, horretan komunitate afroamerikarrean eta hori oso oinarria afrikarra dauka. Egia da gero txuriek apropiazioa edo egin zutela, ez? Eta swing dantza agertu zela, bai filmeetan eta beste modu batera gainera oso domestikatuta bezala, ez? Bai, baino ikusten baituzu jatorrizko afrikar-amerikarrak dantza hori egiten oso modu ez dakit oso basatian edo egiten zuten eta gero txuriek egin zuten oso dotore edo alako beste modu batera, ez? Eta iritsi dira bi moduak edo gaur egun ere ala iritsi dira petardoak, ez? Bai, txiko du deioa. Eta estatu batuetatik, Ameriketako estatu batuetatik, Europara nola iritsi zen swinga? Pues nik uste, bigarren mundu gerrako soldaduek ekarri omen zuten, bai. Besteak beste, pentsatzen dut, baino bai, ala etorri iritsi zen Europara, gero ere indarra handia izan du, adibidez, ez dakit, Suedian eta Norvegian eta Ipar Europan, eta nik uste, loraldia izan duela berriz ere 80ko hamarkadatik ona. Eta igual horre aipatu behar da Frankie Manninen. Bai, Frankie Mannin estatu batuetako dantzaria izan zen, bere garaian Savoy eta toki politenetan edo ibili zena, ez, dantzaria aparta, eta 80garren hamarkadan Europan ibili zen erakusten, ez? Eta adibidez Suedian eta Ipar Europan bere ez dakit, atetzen zait legado, ez? Bere ondarea ekarri zuen, ez? Eta Frankie Mannin eta gero Norma Miller Norma Miller oso dantzari garrantzitsua izan zen. Eta, horregatik ere hemen badakigu gaur egun zer den, ez? Edo nola egiten zuten dantzariek bere garaian, bai. Euskararen, komunitatearen eta tokikoaren alde aritzen den komunikabidea da, Irutsuloko hitza. Egunero, Donostia asko sartzen diren Donostia kontatzen dugu, txikitik handirako ibilbidean, mundu mailako gertaerak auzoetatik landuz, mundu osoa delako tokikoa. Ni Ander naiz. Eta ni Nerea. Eta hau Adi eta Ari da. Euskara lantzeko Naiz irratiko podcasta. Adi eta Ari. Kaixo Nerea, zer modu zaude? Nahiko nekatuta egia esan. Gau mugitua izan duzu gaurkoan, ala? Bai, egia esan bai, lo gutxi egin dut. Ui, zer egin duzu ba? Ezer interesgarririk ez. Atzo gauean pertsona batekin kontutxo batzuk hitz egin gabe joan nintzen ohera, barruan gordeta utzi nituen eta hortxe ibili dira gauean nire buruan dantzan. Hobe da ohera gauzak hitz egin da joatea bai, bestela gero... Ames gaiztoak. Normalean ondo lo egiten alduzu? Bai, ez dut lo egiteko arazorik edo insomniorik. Zortea zurea, nik gero eta ordu gutxiago egiten dut lotan. Zenbat? Enaiz inoiz lo asko egitekoa izan, baina lehen 6 edo 7 ordu jarraian lo egiteko gain nintzen. Eta orain? Askotan 4 edo 5 besterik ez. 4-5 besterik ez? Hala da bai.
Hori Nagore Irazusta barrenaren siesta bat izan liteke. Nor da Nagore? Historialari donostiar bat, egun argiako denboraren makina atala idazten duena. Entzun zer esan duen bere lo orduei buruz. Naiz irratia. Nik ez dakit zergatik, ez dakit genetikoa dan edo, baina bai kalitatez, bai kantitatez. Osa, lo asko egiten duzu? Asko, ondo. Zenbat ordu da asko? Ez dakit zenbat egingo nituzken naturalki, ez? Iratzargailuri gabe esnatuko banitz. Baina, adibidez, gu berritan, gertu zaitena da, 3-4 orduko siestak egin. Eta gero, afalondoan, loitea inolako arazori gabe. 3-4 orduko siesta eta ondoren afalostean lokartzeko arazorik ez? Haze inbidia. Zoragarri iruditzen zait. Baita niri ere. Egia da, Gabonetan egindako siesta hori aipatu duela, eta kaso beti ez du horrelako erraztasunik izango. Nik bada ezpada bere artikuluak irakurriko ditut. Ea bertan luze lo egiteko sekreturen bat aipatzen duen. Siesta orduko purua aipatzeko 3-4 esan du, 3 edo 4 adierazteko. 3-4 egitura ere erabil dezakegu alakoetan. 4 edo 5 ordu izango balira, 4-5. 5 edo 6 direnean berriz, 5-6. Horiek dira gehien erabiltzen ditugun egiturak. Oraindik siesta luze hori daukat buruan. Nerea, Nagorek beti egiten aldu lo lasai. Uste dut berak ere guk bezala zenbaitetan loak entzen dioten burua usteak izaten dituela. Naiz irratia. Badauzkat gau txarrak, ez? Edo kezkak, edo disgustoak, pixka bat galarazten dizue loa, baina nik imaginatzen dut nire gau txar bat, zuen ametxezko gaua bezala. Oso dago, Nagore, asko pozten gara zugatik. Badauzkat gau txarrak, kezkak, disgustuak, baina nik imaginatzen dut nire gau txarra zuen ametxezko gaua bezala. Ai, zenbatetan kentzen diguten loa kezkek eta disgustuek. Horrelakoetan antxetatea murrizteko 1000 aholku daude. Nik denak irakurri ditut, baina hala ere, oraindik gau txarrak pasatzen ditut. Nik ere bai. Egia da aholku hauetakoren batek agian pixka bat lagundu didala, baina hala ere atzo hitz egin beharrekoak hitz egin izan banitu, lasaiago lo egingo nuela uste dut. Beraz, badakigu, aurrerantzean ez gaitezen lotara joan gauzak hitz egin gabe. Tira, zer ikasi dugu gaur? Zer ikasi dugu gaur? Jarraian dauden bi zenbakiren artean gaudela adierazteko beti ere zenbaki txikiak direnean, 2 edo 4, 2 edo 3, 2 3 eta bizpahiru egiturak erabilditzakegu. 3 eta 4, 4 eta 5, eta 5 eta 6 zenbakiekin ere gauza bera egin ahal izango dugu. Bien arteko zalantza adierazteko edo hitza erabildezakegu eta baita beste egitura hau ere. 3-4, 4-5, 5-6. Nik oraintxe 5-6 orduko siesta egingo nuke gustura. Ni ere lo beharrean nago. Beraz, hemen utziko dugu saioa. Ondo loin Nerea. Berdin. Adi eta Ari. Euskara lantzeko Naiz irratiko podcasta. Ander Edo eta Nerea Arriolarekin. Adi eta Ari. Naiz irratia. Aulen kontra izeneko kantu horrekin. Kontrola barkatu. Ondo izurela Iker. Hasi zara? Aspaldi ez duela esaldi hori entzuten. Pertsona ona naiz.
Lendabiziko kantu honetan, ez, haulen kontrol honetan, bueno, entzuten da, gitarran flangerrazo bat. Facerra. Facerra da? Bai, ez duzu ondo egin zure lana. Bera gustatzen zait, hemen ikasi egiten dugu. Zein da flangerraren eta facerraren arteko desberdintasuna? Nik facerra dutela. Oso antzekoa. Bai, efektu antzekoak dire, baina, bai, ez dakit zehazki zein den. Bai, ze badut inguruan lagun frikiren bat, Xabiron izena duena. Ordunen ere, jotze duna, tardezka. Tardezka, ordunen jot, bai, monok ezin duenean Xabino tortzen da. Eta berak esango, erantzungo lizuke zer den, baino nik. Bestela YouTubeen Ego Amerikarren batek ziur nago erantzuna dakala horretarako. Sakonegiak dira Euskal Entzule medioa ulertzeko. Orduan, bueno, jarri lerropare bat eta listo. Medioak. Ez da... Ergatiboa. Egia da. Bai, barkatu. Jode, ez dut Euskarako... Gauza bat aitortu behar. Oso ona. Gauza bat aitortu behar. Karo, Bizkaian izan nintzen bizitzen eta horrek ez du balio. Gauza bat aitortuko ez dut. Iaz, Gazteako C2 maila eskuratu nuen eta... Gazteako? Gazteleakoa. Gazteako. Gazteako C2 maila eskuratu nuen eta euskarakoa ez. Hortaz, oaingoz, euskarakoa lortu arte puto español de mierda. Naiz irratian hitz egiteko entzun egiten dugu. Erranen datu gauza bat, liburuan agertzen dutana. Itxasoak badu berezitasun bat, ez da bakarrik arraina duela. Ana, badu espiritualitate bat. Izateko manera bat. Itxasoan ez da elizarik, ez da gobernurik, ez da itxasoa, zerua. Eta hor gaude, untziaekin. Biluzik hasi. Kaixo, Egoi Berategi naiz eta Euskal Arrantzalen bizimodua eta ondarea ezagutzeko bidaia batera gonbidatu nahi zaituztet. Itsasoetako gure bizipenak jaso nahi ditugu sarea galdu aurretik. Sarea galdu aurretik. Euskal Arrantzaleen bizimoduaz eta ondareaz. Ekaineko igandetan, goizeko 9:00 albisteen ostean, Naiz irratian. Informazioaren aria, Naiz irratian. Zaloa Badiola. Egunon, Euskal Herria goizeko 7 dira, ekainak 12 ditu, gaur osteguna da, ongi etorri Naiz irratira. Europako Parlamentuan antolatutako preso politikoen borroka pertsonal eta politikoak errepresiotik erresistentziara eta berrintegraziora saioan, Olatz Iglesiasek bere testigantza partekatu du Euskal presoen alaba gisa urruntziak markatutako haurtzaroa deskribatu du erantzukizunez jokatzeko eta Euskal preso politikoei legeria arrunta aplikatzeko eskatu du. Y a pesar de todo, sigo creyendo en la posibilidad de construir un futuro diferente y un futuro donde nadie tenga que crecer en la distancia y donde ninguna familia tenga que pagar con años de sufrimiento un castigo que no le corresponde. Porque las heridas que deja la prisión son profundas, pero también lo son la capacidad de resistir, de cuidarnos y de imaginar, porque sí, imagino nuevas formas de justicia. Y por eso quiero terminar con una petición. Ekainaren 11 honetan 45 urte bete dira Jose Miguel Etxeberria Naparra desagerrarazi zuela estatuaren gerra zikinak. Igandean, Lizartzako familiaren etxean gogoratuko dute Naparra. Asteazken honetan berriz, 16.060 egun izeneko film laburra ikusgai jarri dute. Euskal Hedabideen behategiak euskarazko kulturgilek hedabideetan zenbateko presentzia duten ikertu du besteak beste, eta baita Naiz hedabidean dutena ere. Ikerketaren oinarriekin eta ondorioekin ados ez egonik, Naizek dokumentu publikoa plazaratu du ikerketa horren nondik norakoak mugak eta akatsak azaltzeko.
Bestelako gaietan etxe bizitza babestuentzat gordetako lurraren murrizketaren onurak berretsi ditu Denis Itxaso sailburuak. Gure gain hartu behar baldin badugu, etxe bizitza babestua alokairuan egiteko ardura ez gera gai izango. Ez gera gai izango. Guk baita ere inbertsio pribatua behar dugu. Naizek jakinal izan duenez, neurri hori eraginkorra den ala ez arkitzeko azterlan bat eskatu du Lakuako etxe bizitza sailak. Eta etxe bizitza legearen onurak aplikatzen hasi ahal izateko etxeko lanak azkartzeko eskatu die Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoko Foru Aldundiei. Oskar Matute Euskal Herria Bilduko diputatuaren galderei erantzunez egin du eskaria Isabel Rodríguezek. Las haciendas forales a las que les reclamamos que vayan acelerando esos trabajos técnicos, entendiendo la complejidad de los mismos. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Istripua egonda gaur goizean N bat errepidean 428 kilometroa. Jakin ezazuen zule, istripua amaituta eta autopilaketak ere amaituta daudela bestelako arazorik ez Euskal Herriko errepidetan. Eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzearen eskutik. Ostegun honetan udasasoiko eguraldiarekin jarraituko dugu eta gainera giroa egonkortu egingo da. Egun sentian oraindik Pirinio inguruan, bereziki ekialdean, ekaitz hondarren bat gera badaiteke ere, goizeko lehen orduan giro bikaina nagusituko zaigu, ostarte zabalak nagusituko dira lurralde osoan eta eguraldi eguzkitsu asko zatualko da, naiz eta kostaldean goizeko lehen orduetan eta hodei baxu batzuk agertuko diren, goizean zehar hodei hauek desagertu egingo dira, eta arratsaldean goi hodei fin batzuk salbu, zeruan urdina nagusituko da, eta eguraldi eguzkitsu eta ederraz gozatu ahalko da eguna amaitu bitarte. Haizeak goizean egotik joko du, arratsaldean iparraldetik finkatuko da, temperatura minimoek eta maksimoek behera egingo dute eta bereziki Kantauriar isurialdean askoz temperatura eramangarriagoak izango dira, minimoak 15 eta 19 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak aldiz Kantauriar isurialdean 24 eta 30 gradu bitartean eta hego isurian 26 eta 34 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean eta bereziki Bizkaian emango dira, altuenak aldiz Nafarroa hegoaldean eta bereziki ekialdean. Eskerrik asko, Iker, goizeko 7 eta 5 minutu jotzear. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Argi gutxirekin askotan hobe ikusten da. Ametsen zama arindu genuen. Goizeko 7 eta 6 minutu dira, badirudi gaur egun eguzkitsua izango dugula, Gauean izan ditugun ekaitz tximista eta trumoien ostean badirudi, uda sasoiko giroa datorkigula. Momentu honetan Bilbon ezetasuna da nabari. Jakin nahi dugu, Legazpien ere antzeko giroa dugun momentu honetan, eta horretarako telefonoren bestaldean daukagu Alonso Frances. Egunon? Egunon, saludo. Egunon, esan dakoa, seguraldi dugu Legazpi aldetik? Umela ere, atzoko txusiriak eta danborra da egin ondoren, zana umela, gauean euria egiten egon da, eta orain 14 grado, eta orain zano, baina bestatzen gerorako gerora. Bai, hori da, eguraldi ona espero du gaurkoan, temperaturak igoko dira desente, eta hori da, sasoi honek izaten duena, momentu batetik bestera temperaturak hainbeste igotzea, baina, eutziko diogu. Gaur, Alonso, jakin ezazunzuk ere, Patxi ez dugu izango tertulian, oporretan joan da bera ere hori izaten delako ere, sasoi honetako adierazgarrietako bat, jende oporretan joaten dela, eta beraz gaur geu
biok bakarrik egongora gara. Eta aprobetxatuz, gaitxo bat ekarri dut gaurkoan, Zartzaroaren inguruan hitz egitea gustatuko litzaidake. Zartzaroa badelako, ez? Gure gizartean, esan daiteke tabua den hitz horietako bat, zarra hitza edo zartzaroa, zarra izatea, eta horren inguruko ez aritzea proposatzen dizut gaurkoan. Lehenengo eta behin entzungo dugu EITB-ko 11 entzuteko saioan Martxelo Otamendik horren inguruan esan duena, begira entzungo dugu. Zer sortzen da, zarra hitza saiesteko terminologi bat, ez itzuli inguru batzuk egiten dira adindua, adinean aurreratu, eta bado estigma bat zarrarekin, ez? Gauza berrertatzen da, ez dakigu zarretxea ditu hartzaien adinean oso aurratuta dagoen jendea hartzen duen etxea, zai gustatzen zarretxea ditzea, eta orduan beti saiatzen gara, eta egia da, badula estigma bat, orduan bado jendea ez du nahi deitzea zarra, eta bado jendea beste arro askotan bezala orgulloso esaten duna, ni zarra naiz, edo ez dakit zarra naiz, bestea naiz, ez orduan, baina egia da, badola... Hortxe, Martxelo Otamendiren iritzia, zuri ere galdetuko dizut, zarritzak lotxatu egiten gaitu, Alonso? A ver, alde batetik ni ere lanean, nahi helduenetako bat. Eta, ikusten da, orain da esperientzia, baina bai ikusten dut gurasoekin, haien artean hitz egiten dutenean, hitz egiten dute neska mutil, neska hau mutil hau, edukiko balute bezala, 20 urte edo 30 urte bezala, haien pentsatu oraindik gaztea direla. Ez dakit, adibidez nabaritzen dut nire seme-alabekin bai daukatela errespetoa. Eta nik uste dut, hitza bezala, zaharra, ez dakit, batzuk hartzen dute, nik uste dut horrokorrean ondo hartzen dutela. Zaharra edo, adin batetik aurrera, haiek ikusten dute bere burua, heldutasun bat, eta beste bizitza baten atarian daudela. Gainera, eros eta bere lagunak utzi dituzte asko bidean eta ikusten dute. Nik orokorrean errespetoa dagoela horretarako. Eta, nire zaharra izatea hitza bezala ez da gogorra iruditzen. Agian beste batzuk esperientzia edo baina bai. Kualitateak galtzen dituzu baita ere, eta orduan agian ez duzu hartzen hain zarra, hain gaizki, hitz hori, Egia da. Eta gainera orain, zaintza pila bat dago zahartzaroan, eta dute respetu asko dagoela alde horretatik. Egia da, hitzak ordezkatzen ditugula, ez? Martxelok berak esaten duen bezala zarra erabili beharrean gehienetan adineko pertsona erabiltzen dugula. Zarritzak badituelako konnotazio batzuk, badituelako estigma batzuk. Gaur egungo jendartea zartzaroarentzako prestatuta dagoela esango zenuke, hor, asko direlako, ez? Eskemak hautsi eta zartzarekin batera bizitza aktibo autonomo eta inkluso askeago baten aldeko apustua egiten dutenak, baina horren kontrakotasun edo horren kontra aurkitzen dira bagian jendartea, gizartea, kaleak ez daudela zartzaroaren egokituta edo? Ni Legazpin adibidez ikusi dut kale nagusian dagoela,
arratzaldetan batez ere ostegunetan pitxukute dagoela, eta ematen du lasterketa dagoela takataka andadorekin. Jendea eguraldi hona egiten duenean, guten direla haien artean bere ama, eta ematen du jartzen direla hor lasterketak egiten. Ez da lasterketa, bakarrik egiten. Nere ustez ja, asko falta da oraindik era bat lortzeko, baina guk etxean adibidez lehen zentrotik etxeraino geneukan 130 eskailera igotzeko, eta orain dana daukagu eskailerarik gabe. Zentrotik ateko etxeraino, etxeko ateraino. Orain dana lagua edo igogailuak edo arrapalak. Ostatuko dugu, eta baina leku altuetan zailagoa izango da, baina nik uste dut jendea prestatuta dagoela, edo prestatzen ari da horretarako. Bai egia da, jende askori oraindik batez ere herrietan, zirietan. Baina kostatzen zaiela igogailua jartzea eta ikusten dute lujo bat bezala, eta ikusi behar dugu hori ja beharra bezala, da gauza bat jarri behar dela, bai ala bai, eta etxe batzuetan kultura hori ez dugula behar, falta da bai, gazteen artean batez ere, baina azkenean lortu egin behar dugu, alde batetik, administrazio aldetik, bertsoak egiten erresteko, eta bakoitzak bere etxean ere baita ere adinetako bizilagunei laguntza emateko, zeren azkenean danak iritsiko gara iritsi nahi dugu horretara, ez da? Azpiegitura aldetik beraz horre eskaera ere bai, gure buruak, gure pentsamendua egokituta Zartzaroari egokituta daudela esango zenuke? Gure burua, denok pentsatzen dugu, adin batera iristen garenean jubilatzeko, ez da? Baina jubilatzeko gauden egoeran. Desberdina da gero iristen zarenean, ze egoeretan iristen zara. Nik goratzen nahi zaidez, 90. urte horrenean, laneko lankideak iristen ziren 75 urtera, eta handik 2 urtera askok hiltzen ziren, orain ja hori luzatzen da. Guan, nik uste dut prestatuago daudela, eta lan baldintzak ere desberdinak dira ezkerrak, eta prestatuago gaudela horretara iristeko, eta egoera on batean, eta. Hortxe Zartzaroan. Geroz eta prestatuago gaudela. Geroz eta prestatuago orduan, hortxe Zartzararen inguruko gure iritziak goizeko 7 eta 16 minutu jotzear dira dagoeneko, gaur ere luzatu gara pixkatxo bat. Hemen utzi beharko dugu, Alonso, aste onona izan, asteburua ere bai, eta datorren ostegunean egongo gara berriro ere, mila esker. Zuei. Aurkitu zaitu, ilunpetan orma ezagun bat bezala. Aurkitu nauzu, iesean lagundu zuen, haizea bezala. Haizea bezala. Kalatzen, edertzen, kaltetzen, denbora ari da dena eraldatzen. Halako baldintzen, menpean kokatzen, menpean
Euskal Hedabideen behategiak euskarazko kulturgileek hedabidetan zenbateko presentzia duten ikertu du. Besteak beste eta baita naiz hedabidean dutenak ere. Ikerketaren oinarriekin eta ondorioekin ados ez egonek, naizek dokumentu publikoa plazaratu du ikerketa horren nondik norakoak, mugak eta akatsak azaltzeko Iontegeria. Behategiaren lanaren ondorietan honakoa esaten da hitzez. Euskarazko hedabideek eta elebidunek kultur paisaia ezberdinak irudikatzen dituzte. Batzuk trakzionatzaile dira eta beste batzuk galga. Azken horietan txertatu dute ikertzaiek naiz, El Correo Diario Vasco eta Noticias de Navarrarekin batera. Ikerketaren bultzatzaileekin eta egileekin bildu ostean naizek 20 orrialdeko dokumentu publiko baten bidez plazaratu du bere iritzia. Emaitzak naizeko erredakzioan arrabotsa eta sumina sortu zuen, egindako lana ez delako behar bezala jasotzen. Azterlanaren mugak eta akatsak argitu ditu naizek ostegun honetan publiko egindako dokumentuan. Azterlana egiteko moduak eragin ditu ondorio aldrebesak. Aurre irizpide batzuk naizen kultura ekoizpen gehienak kanpoan utzi dute. Kultura saian argitaratutako edukiak soilik aztertu dira, eta horrek laginetik kanpo utzi ditu Unai Iturriagaren Zugazardineta, kultura agenda guztia, gaur 8 eta 7 euskarazko kulturginen inguruan egindako ia guztia, naiz irratiaren ekoizpen dena, musikaria, bigarren kafea, beste bat, kulturaria, paraleloan, kontatzera noazu, Media Baskere kanpoan dago, eta kazeta naizetik kanpoa aztertu da, naizen barrean egon arren. Ondorietan, euskarazko hedabideak eta elebidunak bizaku berezitu eta identiko gisa jasotzen dira. Eta galdera da euskarazko kulturgilek naizen duten presentzia eta El Correon eta Diario de Navarran dutena berbera ote den. Urrian publiko egin ziren ondorietan, hedabide elebidunek naiz espreske aipatuta euskal kultur sortzaileak ukatu eta kasurik onenean karikaturizatu egiten zirela zioen azterlanak. Gerora hitzak goxatu dira, baina ondorioak berrikusi gabe. Naizek ostegun honetan publiko egindako dokumentuan gogora dakar ondorio hori ez dela zuzena. Naiz euskal kulturgile ugariren plaza ere baita. Elkarrezketa eta albiste bidez espazio zabala eskaintzeaz gain, kolaboratzaile zuzenak ere badirelako eta saio eta atala askoren egile ere bai, azterlanaren laginetik kanpo geratu dira gehienak. Naizen irakurketa naiz.eusen irakur dezakezu osorik, ondorio bat nabarmentzearen euskal kulturgilen ustezko galga izatearen aipu horri erantzunez hala dio dokumentuak. Nahi baino motelagoak izango gara behar bada, baina moteltzaileak ez. Informazioaren aria, naiz irratian. Europako Parlamentuan antolatutako preso politikoen borroka pertsonal eta politikoak errepresiotik erresistentziara eta berrintegraziora saioan, Olatz Iglesiasek bere testigantza partekatu du euskal presoen alaba gisa. Urruntzeak markatutako haurtzaroa deskribatu du Itxaso León. Yo soy hija de 2 presos políticos vascos y crecí con la ausencia impuesta por la cárcel, con las visitas atravesadas por controles y cristales y con una infancia pues marcada por lo que es la distancia forzada y el estigma. Hori da Olatz Iglesiasentzat euskal preso politikoek pairatzen duten salbuespenezko politika. Ondo ezagutzen du, izan ere ama preso egon zen 9 hilabete zituenetik 13 urte bete zituen arte eta aitak Iglesiasek 5 urte zituenean atxilotu baitzuten zigorra betetzen jarraitzen du. Haurtzaroaren zati handi bat errepidean eman zuela kontatu du. Para mí, como niña, hacer estos viajes no solo era un desplazamiento físico, sino que era una carga emocional que pesaba incluso más que la distancia que tenía que recorrer, porque supone asumir desde muy pequeña que el amor y el contacto con mis padres están condicionados, están vigilados y sometidos a control, y que una no puede abrazarlos cuando los necesita, sino cuando el sistema se lo permite y normalmente bajo normas estrictas y en condiciones humillantes. Iglesiasek Europako Parlamentuaren preso politikoen borroka pertsonal eta politikoak errepresiotik erresistentziara eta berrintegraziora saioan parte hartu du. The Left talde parlamentarioak antolatuta. Saioan bizipen hoiek partekatu ditu. 2 preso politikoren alaba izateak haren haurtzaroa markatu du. Espetxeak ezarritako absentziarekin hasi zen. Y esos viajes, para mí, eran la única forma de mantener
vivo un lazo afectivo con mis padres, pero también eran una lección precoz sobre el poder, la injusticia y la capacidad del Estado para intervenir en asuntos tan íntimos como son la infancia, el afecto y la familia. Bere hitzartzean azpimarratu duenez, kartzelak gorputzak gordetzen ditu, baina familiengan ere zuzenean eragiten du zigortzeko eta mendeku kolektiborako tresna bilakatuz. Iglesiasen ustez, salbuespenarena oso ondo diseinatutako zigor politika da. Y recuerdo también, durante aquellas visitas, que yo, como niña, pues me esforzaba mucho en sonreír, en ser muy educada con los funcionarios, porque pensaba así, con la lógica ingenua de una niña, que si me portaba bien, quizás alguien vería nuestra humanidad y acabaría con este trato cruel y esta excepcionalidad que marcaba nuestra vida y que nos diferenciaba de los demás presos. Hoy entiendo que aquello también era parte del castigo, porque no solo se castiga al preso, no solo es castigar al preso, es también forzar a una niña como yo a intentar negociar con su sonrisa la dignidad de mi padre. Euskal Herriak bidegabekeriarik gabeko etorkizuna merezi duela adierazi du. Ezin zaiola bakeari baldintzak jartzen jarraitu, ez da benetako bizikidetza eragozteko aitzakiarik ere. Horregatik erantzukizunez jokatzeko eta euskal preso politikoei legeria arrunta aplikatzeko eskatu du. Y a pesar de todo, sigo creyendo en la posibilidad de construir un futuro diferente y un futuro donde nadie tenga que crecer en la distancia y donde ninguna familia tenga que pagar con años de sufrimiento un castigo que no le corresponde. Porque las heridas que deja la prisión son profundas, pero también lo son la capacidad de resistir, de cuidarnos y de imaginar, porque sí, imagino nuevas formas de justicia. Y por eso quiero terminar con una petición muy clara, ¿no? Que es que ya es hora de actuar con responsabilidad y con compromiso político. Es urgente acelerar los procesos de progresión de grado, los permisos, el cómputo correcto de las penas y aplicar una legislación ordinaria, sin más demoras y sin más excepciones, porque no se puede seguir aplazando el fin del sufrimiento con cálculos partidistas. Es el momento de dejar atrás la lógica de venganza y avanzar a una verdadera justicia de paz. Ekainaren 11 honetan 45 urte bete dira Jose Miguel Etxeberria Naparra desagerrarazi zuela estatuaren gerra zekinak. Igandean Lizartako familiaren etxean gogoratuko dute Naparra eta asteazken honetan 16.060 izeneko film laburra jarri dute ikusgai. Oinatza Izpuru. 1980ko ekainaren 11an arratsaldeko 4etan ikusi zuten azken aldiz Donibane Loitzunen komando autonomo antikapitalistetako Jose Miguel Etxeberria Naparra. Ziburun agertu zen astebete geroago bere kotxea lehendik ere leku horretan bilaketetan aritu arren. Orduz geroztik eta gaur arte bilaketak blokeaturi daude, baina bere oroimena eta bilatzeko senideen eta lagunen borrokak aurrera jarraitzen du. Horren adibide, efemeridearekin lotutako bi ekimen. Batetik, asteazken arratsalde honetan 16.060 film laburra ikusgai dagoela. Bertan estatu terrorismoarekin lotutako agente anonimo batek Naparra landetako zein lekutan lurperatuta zegoen esan zuen. 2024an bertan izan ziren lurra mugitzen, aurrez 2017an beste gertuko leku batean lurra mugitu ondotik. Bora junun, aurrera junun ala, ja garbi zegoen, hor zea, desagerteketa bati buruz hitz egiten eginela. Pues ya, desagertuta. Desagertarazia. Naparraren eta haren senideen historia bi filmen bidez kontatu dute Iñaki Alforjak eta Iban Toledo. Volante baten istorio film luzea eta 16.060 egun film laburrau. Hain zuzen ere azken film honek Monde Marzanen iazko apirilean egindako indusketaren berri ematen du. Dokumentalak 4 egunez jarraitzen dio Eneko Etxeberriari eta urte guzti hauetako bilaketaren zama kontatzen du haren testigantza bidez. 17 urte niterenik, bai 17 urte Jose Miguel desagertarazi zutenan. Nere bizitzaren ja bierena baino gehiago badara matzat, baino gauza bakar bat egiteko, eskuratzeko, ez? Eta Jose Miguel berriz ere gurekin izateko, etxean eukitzeko, aitakun zitzaigun ezagutu gabe, ama orain berriz. Nik uste badala garaia, ez? Badela garaia, joder, ez dakit.
min hori luzatzea eta eske da gorra. Film laburrak 23 minutu ditu eta Sagone Film eta Honeko ekoizleek ekoitzi dute. Naparra oroitzeko urteroko omenaldia Lizartza Ligande Guardia. Haren omenezko monolitoan familiaren igarolabekoa baserriaren aurrekaldea. 45 urte pasa dira, baina ez da lortu zer gertatu zen jakitea. Sekretu ofizialen legeak ekiditen baitu dokumentuak ikustea ziurrenik horrek argituko lukelako gorpua non egondan eta nor aritu zen horren atzean. Nazio Batuen Erakundeak indarrez desagerturiko biktimatzat aitortu zuen Naparra eta delitu hori ez da preskribatzen. Informazioaren aria. Goitzeko 7 eta 28 minutu. Etxe bizitza babestuentzat gordetako lurraren murrizketaren onurak berretsi ditu Denis Itxaso sailburuak, baina naizek jakin izan duenez, neurri hori eraginkorra den ala ez argitzeko azterlan bat eskatu du Lakuako etxe bizitza sailak. Etxe bizitzaren arazoari erantzuteko neurri izar gixari da saltzen. Azken asteotan Denis Itxaso Lakuako sailburua merkatu pribatuaren sarrera areagotu duen neurria egungo 75ko muga 60 murriztu nahi du etxe bizitza sailak. Sailburuak berretsi du eskaintza areagotza ekarriko duela. Gure gain hartu behar baldin badugu, etxe bizitza babestua alokairuan egiteko ardura ez gera gai izango. Ez gera gai izango. Guk baita ere inbertsio pribatua behar dugu. EH Bildu ez dator bat proposamenarekin. Sektore publikoa indartu ordez pribatuaren menpeko bidea dela adierazi du aste honetan Peio Otxandianok Naiz irratian. Herri honen zati hontan gaitasun finantzieroa daude etxebizitza larrialdiari erantzun egiturazko bat emateko 10 urtetan etxebizitza publikoen promozioaren bidez. Hori horrela da. Beraz, badauzkagu gaitasun administratiboak, legalak, instituzionalak eta finantziarioak. Beraz, ez dago aitzakiarik egiteko planteatzen ari diren hau, sektore pribatuaren menpekoa izango den etxebizitza politika bat, ez? Badago alternatiba bat. Testuinguru honetan ordea adirazgarria da, neurri honen eraginkortasuna aizatzen ari den bitartean Lakuak berak ere ez dakiela hala izango den. Izan ere Denis Itxasoren sailak azterlan espezifiko bat enkargatu du araudi aldaketa honen onurak hala izango diren aztertzeko. 17.000 euro inguruko aurrekontua duen lana eskatu diote abokatu bati eta baita arkitektu bati ere azter dezaten halako neurri batek etxe bizitza eskaintzan eragin baikorra izango duen ala ez. Azterlanaren emaitza jaso gabe proposamena legebiltzarrean dago jada. Eta etxebizitza legearen onurak aplikatzen hasi izateko etxeko lanak azkartzeko eskatu die Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoko Foru Aldundiei. Lan zailak direla baina euren egitekoan azkartzeko eskatu die Madrilek diputazioei. Las haciendas forales a las que les reclamamos que vayan acelerando esos trabajos técnicos, entendiendo la complejidad de los mismos. Oskar Matute Euskal Herria Bilduko diputatuaren galderei erantzunez egin du eskaria Isabel Rodríguezek. Diferentes ayuntamientos de la Comunidad Autónoma Vasca, de Araba, Vizcaya y Guipúzcoa, ya han hecho sus deberes. Ya han completado todos los trámites pertinentes para ser declarados zonas tensionadas. Y sin embargo, por desgracia, ven que su realidad no ha cambiado en nada en lo que tiene que ver con la fijación de topes a los precios de alquiler. Independentistek salatu dute Euskal Autonomia Erkidegoan 11 udalerrik eskatu dutela tentsionatu izendapena, baina dagokien instituzioek euren lanak bete ez dituztelako neurri eraginkorrak aplikatu gabe jarraitzen dutela. Informazioaren aria. Goizeko 7:00 pasatxo dira eta bagoaz, gara eta naizen gaurko editoriala jakitera. Gaurkoan zertxobait berezia dator editoriala. Horrela dio, analisi zuzenak urrats ausartakoak emateko. Euskal Hedabideen behategiak, euskal artistek komunikabideetan duten presentzia aztertzeko ikerketa egin du ikasturte honetan. Emaitza da euskarazko hedabideek eta elebidunek paisaia kultural ezberdinak erakusten dituztela. Batzuk trakzionatu egiten dute. Beste batzuk, naiz barne, galga dira.
Zehazki zioen, naiz.eus, elkorreo.com, diariobasko.com eta noticiasdenavarra.comek euskarazko sortzaileak ukatu egiten dituztela. Bi bertsio berriagotan tonua lausotu zuten, baina ez zituzten ez datuak eta ez da ondorioen funtsa ere zuzendu. Noski, naizek datu horiek aztertu nahi izan zituen eta ostegun honetan argitaratu ditu ikerketa horren ondorioak. Akatsa larriak daude azterlanean, naiz eta kazeta bereizte adibidez, azken hau naizen parte denarren. Kategoriei dagokionez elebiduntzat hartzen dira 3 hizkuntzetan aritzen direnak, hori da naizen kasua. Elebiduntzat hartzen da elebakarra den elkorreo. Elebidunen artean 2 atal bereizten dira, .eus euskarazko edukiak eta .eus gaztelerazkoak, naiz eta naiz.eusek bere audientziari eduki berbera eskaintzen dion. Bereiztu gabe aztertzen dira tokiko edabideak eta generalistak. Gainera, azterlanaren irizpiden arabera, naizen kultur edukiaren gutxiengoa soilik aztertu dute, kanpo utziz, agendan, gaur 8, 7, naiz irratian eta media baskean egindako lana. Azkenik, kezkagarria da ikerketaren begirada kamutsa. Zaku berean sartzen dituelako naiz, El Correo, Diario Vasco eta Diario de Navarra. Elkar banatzen duten bakarra, euren edukietako batzuk gazteleraz direla denean. Portzentaje eta ikuspegi oso ezberdinekin izan arren. Ikuspegi ezberdinak euskal kulturaz eta ia denaz. Osoko zuzenketa bat dau, datu okerrekin, gaizki prozesatutakoekin eta ondorio okerrak eragiten dituen azterlan bati ezarritako zuzenketa. Helburua ez da ordea norberaren konpromisoari edo ardurari muzin egitea. Naizen argitarratzen diren edabide guztiek euskarari eta euskal kulturari adierazten dioten babesa zintzo eta mugi ezina da. Horrek ez du inor egindako akatsetatik libre uzten. Azterlan horretan esaten den moduan, euskarak eta euskal kulturak eztabaida sakon eta lasaia behar dute. Eta hori, analisi zorrotz eta eraikitzaileak eginda soilik lor daiteke. Eta guazen gaurko azalak errepasatzera etxetik hasiko gara, egunero bezala gara egunkariarekin. Garako lerroburu nagusiak horrela dio. Israelek palestinarrak sarraskitzen jarraitzen du gosearen hilaretan. Janaria banatzeko puntuen sisteman 24 ordutan Israelgo armadak beste 120 palestinar hil dituen, herritarrak etxita mantentzeko beste tresna bat bihurtu da. Argazkikoa Joserra Bengoetxea da, Euskal Herriko Unibertsitateko errektorea. Elkarrezketa egin genion atzo hementxe bertan, naiz irratian, eta bertan adierazi zuen dekretu berrian eskumenen inbasioa zuzendu dela. Gaurko garan duzue irakurgai eta entzungai naiz.irratia.eusen. Eta gaurkoan garak analisi bat ere badakar, Euskal Hedabideen behategiak euskarazko kulturgilek komunikabidetan zenbateko presentzia duten ikertu du, besteak beste naizen duten ere editoriala ere honen ingurukoa. Ikerketaren oinarri eta ondorioekin ados ez dagoenez naiz, agiri publikoa plazaratu du ikerketa horren nondik norakoak, mugak eta akatsak azaltzeko. Berria egunkariaren lerroburu nagusiak dio Osakidetzako privatizazioen inguruko desadostasunek trabatu egin dutela osasun ituna. Zerbitzu pribatuen eragina murriztea proposatu du lankidetza publiko-pribatua aztertu duen lantaldeak, osasun sailak berriz gaur egungoa baino handiagoa ez izatea. Eta argazkian Gaza agertzen da. Rim Dandan euskal ekintzailea Kairotik Rafarako martxan parte hartzen ari da, presioa egin nahi dute Israelek setioa amaidadin. Berriarekin hitz egin du honek eta esan du Gazako muga behin betiko zabalik mantentzea nahi dutela baldintzarik gabe. Deia egunkarian argazkia nagusi gaurkoan eta titularra ere honekin lotuta. Lehendakaria Mungiako Artetxe enpresaren instalazioetan beldutako ordezkaritza instituzional eta ekonomiko zabal bati zuzentzen agertzen da. Izan ere, Eusko Jaurlaritzak 5 urterako plana aurkeztu du, sektorearen jarduera modernizatzeko, indartzeko eta bermatzeko. 16.000 milioi aktibo ditu bere industriarako. Noticias de Gipuzkoa egunkariaren titularrak dio, deiak berak egin bezala Euskadik 16.000 milioi mobilizatuko dituela industria bultzatzeko une kritiko batean. Esan bezala, Eusko Jaurlaritzak enpresen lehiakortasuna sustatzeko ibilbide horria aurkeztu du.
Pare bat argazki gaurko notiziaz Gipuzkoaren azalean. Elias Amaia eta Isak Lagoz Maizterrek saretxeko Nerea San Martin eta Noa Goikoetxearekin batera agertzen dira argazki baten. Igiezinen agentziako grosen errentan hartutako bik 1.000 euro baino gehiago ordaintzen dituzte hilean estatu txarreko etxe bizitzengatik. Bigarren argazkian Maili Garatea agertzen da, selektibitateko Gipuzkoako notarik onena atara duen pertsona da. Elkarrizketa egin dio aipatu egunkariak. Europak bat egin du foru gobernuarekin eta industriarekin itxiera atzeratzea eskatzeko. Hauxe Diario de Notiziasen lerroburu nagusia. Europako batzordeak Alemaniako multinazionalarekin harremanetan jartzeko konpromiso hartu du. Elkarrizketa batek zerdan inplikatzen du komisioa kobratzean ukoren arabera Diario de Navarrak dioenez. Guardia Zibilak esku hartu zuen elkarrizketan, Abalosekin eta Koldo Garziarekin hitz egingo zuen, 4 enpresek haiekin izango zuten 400.000 euroko zorra zarratzikoak Max sarietara nominatuta dauden euskal sortzaileak dira. Gaurkoan El Correoren 2 edizioetan titularra berdina da. Euskadik 16.000 milioiko plan historikoa abiatu duela bere industria sustatzeko. Pradalesek defentsatik erasora pasatzea eskatu du aro zurrunbilotsuari aurre egiteko. Milaka epaile eta fiskal bildu ziren atzo bestalde, herrialde osoan zehar gobernuak proposatutako erreformaren aurka eta erakundeen errespetu falta salatu zuten. Hori da Bizkaiko edizioko argazkian agertzen dena protesta horietako bat kasu honetan Bilboko epaitegien sarreran. Eta Arabako kasuan argazkia desberdina da, baina gaia berbera. Aldatzen den bakarra Arabako epaitegien aurrekoa dela argazkia. Eta azkenik Bozento taldearekin amaitzeko El Diario Basko egunkarian titularrak dio EAJak eta EH Bilduk senatua utzi dutela, PPK euskararekin duen diskurtso beligerantea dela eta osoko bilkuratik atera dira alde egin dute popularrek ganberan hizkuntzen erabilerari buruz esandakoen ondoren. Argazkian hemen ere Maili Garate selektibitateko Gipuzkoako notarik onena atera duena. Eta goizeko 7:40 minutu direlarik, honaino gaurko azalen errepasoa. Zenbatetan pentsatu duzu, zure etorkizuneko etxean? Nik askotan. Nere esku egongo balitz, nere etxeak 2 logela izango lituzke. Lan egiteko beste gela bat, egongela eta sukalde handi bat. Baina egoera latza da, etxe bizitzari dagokienez. Edo hori diote. Egia esan, naiz gaian aditua. Egun okertzen didaten gaietetik urrun mantentzeko joera izaten dut. Eta uste dut, naizela bakarra, ezta? Baina ezin dugu horrela jarraitu. Eta horregatik erabaki dut adituengana jotzea. Hausnarketarako tartea da hau. Pasa eta jarri eroso. Ongi etorri Lubakian podcastera. Bigarren kafearen eskutik, Lubakian podcasta. Naiz irratia. Bederatziak tamar, uda aste datoan, goiz batean, ametxekin borrokan. Oeraino eguzkia, talboan norbait daukat urrumaka, banoa gaurkoa egun handiara, talagunak tabernan direla dio maizak, agian, berandu noa. Iperloze hostia aldiro azkena, venga bagoaz, errepidean.
Goizeko 7 eta 52 minutu gaur presaka, azka korrika eta presaka ibili gara tarte honetara heltzeko, baina bai, listo, hemen gaude. Eta zain izango ditut dagoeneko Iker Gurrutxaga, Ariet Santa Maria eta Iraia Kanbra Donostiatik, egunon. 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 Bueno, utziko jazu, arnasa hartzen pixka. Grazia egin dit, presaka zera bestea eta 52, beste batzuetan eta 53 lasai azten gara. Bai, baina harinago izaten dugu horrelako, bueno, benik bintza izan dut arnasa hartzako tartetxo bat, kanture mateo kuñaren sartzen duguna, azalake errepasatzetik gaur etorri naiz, bai, 7 eta 40 amaitu dut El Diario Askoren azala errepasatzen, eta ez du. Baina, bueno, listo, hemen gaude. Ez arkeztutu zaitu, denborak edo El Diario Askoren azala. Bueno, txanda pasaien dezaket. Ai, ba begira, behintzat, enaiz oso zetak zalea, baina kantu honeko oso humore honeko jartzen hau, beraz kenduko ditut. Sorbalda gainean ditudan presio guztiak momentu honen. Rentxemen aberitzen ari zen ez dakitzuek, ez detasun dago hemen. Hemen, esan edo, ez dakit, kalean ez dut hainbeste sumatu, hemen barruen orentxe, ez dakit, ez detasun bat sumatzen. Bai. Baina orokorrean dago, kalean ere, Bilbon mintzat, kriston. Kalean, bai, baina hemen ez dut nabaritu. Orain hemen ari nez nabaritzen, geruza, sortzen, bai. Bestarik gabe. Ba, horrelako ezetasunak izaten dira, gero bronkitis eta horrelakoak hartzeko... Ez du sakola edukia? Nik ere ez, baina da hipokondriaka izateare ondorietako. Hori ere bai? Hori ere bai, Iker bai. Tarita pilo bat ditut, ¿qué le vamos a hacer? Daro ditugu. Gaurko gaiekin hasiko gara, ez dakit Iraia edo Aritz, nahi duzuena Aritzen gaia ez dakit denegia esan, beraz. Nirearekin hasiko gara, ez dizut bidali, porque mugikorra ez dudanez, ez dute WhatsAppa bidaltzeko gerarik izan, eta zuk aipatu duzu estu ibili zarela, eta azken aste betean ere Euskal Herriko edo Hego Euskal Herriko gazte asko estu ibili dira selektibitateko nota jakiteko urduritasun horren baitan, eta atzo atera ziren notak, irakurri dute pixkate gainetik, eta 187ak gainditu ote du. Nik uste, eta azterketa sakonik egin gabe antzeko emaitzak direla, baina nik egarri nuen gai hau, zeren, gaur jatzo EITB-en eta gaur prentsa idatzian atera dira reportaje ezberdinak nota hoberenak aipatuz eta irakurri dute Twitteran bibizki 13,3ko nota atera dutela, gero... Biek bera? Bai. Jesus. That's suspicious. Bai, gero notarik altuena 13,75koa izan dela eta bar. Eta nik ekarri nahi nuen hau, zeren niri behintzat ez dait, edo ez ditute olako reportajeak gustuko, zeren selektibitatean ere kompetizioa bultzatzen dugu, ez? Eta gero, gainditzen ez dutenek edo nota basuago ateratzen dutenek zer zentsaziorekin gelituko dira, ez? Nik oso bajua daukat. Bai, nik ez nuen... Eta bost importa. Bai, baina igual orain zure adinarekin... Unean ere bai, ez zidan askorik asola. Niri gehiago asola izan zidan esaterako, zergatik, nik urtea bidean utzi nuen. Zientziak egin dituen, eta niri gehiago asola zidan, eskolan zergatik atera nuen nota kaskarragoa urtebete asignatura batzuk eman gabe, selektibitate baino. Niri adibidez horrek kezka gehiago sortu zidan. Edo zergatik gero 14 puntutako sistema hori jarri zen, eta guk ez izan dugun egokitu 14 puntu horietara gure nota. Nik ez hori ez nekien. Claro, nik gainetik enduko nituzken 2 nota txar, eta nota hobetuko litzaidake desente. Ez? Ze hori bloke espezifikokoak eta hori guztia, nik kaskarrenak, zientziak gaizki aukeratu nituen batxilera egiterakoan, lehendabizik urtetik bigarren ere zidaten aldatzen utzi modalitatez, eta zama hori eraman nuen. Eta orain kenduko banituzke 2 nota kaskarrenak,
Gainera, ziur, garai hartan, irutik, bi aukeratuko dituenak, horiek izango ziren. Edolako gauzak, niri gauza horiek gehiago, orain entzun dudanean, azkareko ez dakiz gertatu den, orain gertatu da. Zer da, galduna ez hor? Nik ez dut lert, ez dut, nire selektibitatea egin... Kesu zirelako gaur egun, nota basuagoak aterako zirela. Aldatu dela azterketaren sistema eta orain dena buruz ikasi ordez, bada analisi... Maravilloso! Onerako, nik uste aldaketa hori onerako... Baina azkenean ikasleak ez daude dituta, osea, egia da... Claro, gauza da, DBH-tik irakusten dizutela, memoriaz ikasi behar duzula, iristen zara batzi bira... Ez nago ados! Orokorrean, guri dena erakutsi guten memoriaz Ez nago ados! Ez nago ados, nota ona eskuratu nahi duenak memoriz ikasi du. Oso gauza desberdina da, niretzako. Baina esan nahi dut, eskolan ez digutela erakusten praktikotasunez ikasten. Hori beste gauza bada, esamino horretarako ez zaituztela prestatu. Baina izatez, hori hasieratik, nik uste dut irakasleak hasieratik esatez, ez ikasi buruz dena. Baina ez dizut esaten dizut, baina ez dizut erakusten. Gero azterketa ere nolakoa da. Badago, hala ere, historia ez dago beste modurik. Bai. Baina, bueno, horre nire zalantzak ditut. Ez, begira, gauzat esango dizut, niri historia beti oso gaizki eman zait, eta behin, errekuperazio batera joan berri zarintzen, amak erakutsi zidan ikasten, eta ez zidan erakutsi memoriz. Erakutsi zidan, loturak sortzen hitzekin, historiak sortzen, baina etzen buruz ikasi eta asko zobeto ikasi nuen. Eta zen, hola erakutsiko balidate? Guk hola ikasi genuen esaterako. Nik dena buruz eta ni buruz oso txarra naiz ez daukadako memoriarik. Ez da, gero, historian esaterako gako datak ikastearekin, askotan, generotzen zen, gogoratzen dut. Eskemen daude, 8.000 izen, 8.000... Zuk narratiboki baldin badakizu zer gertatu zen kontatzen, historiako irakasle on batek, ez dizu nota kaskarri jarreko. Eta hori, akaso selektibitatean, ez dakit, hobetu nuen nota, esaterako. Historiako, urtebetan ukitu gabe, ez zuen ukitu ere egin, eta gero... Eta horrek uste duzu ikasi barneratu egin nuela. Horregatik diot, gaur egungo sistema hola baldin bada, berez, kontzeptuak eta materia barneratu egiten duzu. Horrelakoetan hainbesteko pixua dute irakasleek, da, ni zait barbaridade bat, eta edozein ikasgaitan, baina historia, filosofia eta horrelako... Matematikan ere, bai. Bai, guztiz, baina... Irakasleak asignatura bakoitzan du pixua. Bai, baina matematikan esaterako, ezakit. Zuk irakaslean aukizan nuen eta... Bai, baina ikasten duzu zer algoritmo bat egiten, edo duzu ikasten. Baina gero filosofian edo historian, garrantzi handia du ahotsak nola kontatzen dizun irakasleak. Matematikan jatorragoa... Ez da hori, matematikarena badago zerbait nik oraindik ez dudan ulertzen. Gauza berak irakasle desberdinekin eman, eta batekin egiteko gai izan eta bestearekin ez. Hori gertatu zaidalako benetan diotxut, ni ez dakit non egontzen desberdintasuna, da irakasle batek, esatzen guri, munduko irakasle honena daukazu, kontuz. Flipau. Bai. Eta dena gainditu genuen. Niri ez zeten pasa, Hori gutxi, baina kontrara nik bizi guztia matematika arrastaren eraman dut. Nik ere. Baina algebraren zatia, aritmetika, kalkula hori guztia primera, baina algebraren zatia arrastan eraman nuen, hor egontzelako bizitzaren momentu batean, ez nuela harrapatu, eta hor dutik, arrastan eraman dut, eta algebraren kasua da, baitaren nire logikaren zatia fallatuko dela. Musikan justu hor fallatzen dut, fizikan justu hor fallatzen dut. Da hor egon da etapa batean, non ez du da barreratu. Zen erruri bota behar dut inori? Ez. Baina irakasleen aldetik ikusi dut ere garrantzitsua dela beraiek jakitea nola erakutsi. Adiez, niri batxillergoan tokatu zitzaidan irakasleak oso gaizki azaltzen zuen. Ez bat zenuen ulertzen esaten zizun, baina eske, hola dalako iraia eta punto, baina, ez dut ulertzen. Eta goratzen ez daiz DBH-en irakasle batek, behin esplikatu zidala, tarta bat egiten ari zara.
egin behar duzu hola ulertzen duzu, baina niri esatea, hola dalako eta punto, ez du asko laguntzen. Horregaitik esaten nuen, eta iruditzen zait, ez dakite, matematikak aspaldi utzi nituen atzean, beti izan, latin eta plastik, matematikak eta horrek utzi nituen, baina, eta orduan ez dakite ondo esaten hori nola ekarri daiteken, baina historia eta esan dudana, ez? Historia eta filosofia bezalako ikasgaietan iruditzen zait badaudela irakasle batzuk, eta nik sortez izan nuen historiako oso irakasle on bat, ez dakite azterketa egiteko ondo prestatzen gintuen edo ez, gero egia da nota onak izan genituela, baina egiten zuen klasea entretenigarri. Eta engantzatzen gintuen guztiz. Eta ekartzen zituen errege katolikoen historia eta horien gaiak gure ezinegon, zalantza eta horrelakoetara. Eta gure momentu horretan entretenitzen gintuen kontu. Eta ematen zituen horrelako datu randomak, eta Isabel Katoliko eta ez dakizer, bakizer, eta horrekin gantzatzen gintuen, eta nahi gabe gero informazioarekin geratzen ginen. Hani nintzen flipatzen errege katolikoak ikasi zen dituztela. Guk ez. Bai. Ez hori 15. mendea da, eta 15. mendea, guk ikasi bai gogoratu ja. Ikasi gehiena 19. mendetik aurrera ikasi zen delako, txien ditu zait. Gero eskola hokitzen bere ikasten da. Ez, gero irakaslearen azuk esan duzunarekin ados iraia, baina batek irakasten ez dizuna normalen, esplikatzea duzu, eta klaustroan beste irakasle batek laguntzen dizu kasu horretan. Gero non geratzen den guk klaustrora joan, eta laguntza eskatzearen lotxa hori. Hori ere, hor dago. Hori hor dago, zenik, kuadrilla pila bat irakasle ditut, eta beren artean, flipatuko zenuke, zekezka, eta izan daiteke parkeko elkarrizketa bat, ostras, aritmetikan ari gara ulantzen, edo geometrian ari gara ulantzen, eta nik hau ez tekin nola egin, eta ez egiten, nik hau horrela egiten dut, eta elkarren artean, bere eskolazkanpoko elkarrizketak horiek izan daitezke. Hortaz, egoten da kezka bat, gero betikoa. Pertsonak daude, beti daude pertsonak, egingo dutena bere zortzi orduak, eta Bai, asko. Hori existitzen da. Aski bai. Kezke hitz egiten ari garela, ez dakite, etxe bizitzaren kontua bada, ez? Orokorrean kezkatzen gaituen kontu bat, gazteoi bintzat asko, Italian arazo horreri bide eman diote, Iraia. Bai, hori da, gauza da, atzo atera zitzaidala Italia dela orokorrean Europako herrialderik zartuena, eta biztanle guztien 23%, 65 urtetik gora dituztela, nahiko zarrat gira orokorrean, eta orokorrean bizitxaropena 84 urtekoa da, beraz bada biztanle zarkitua. Eta esaten dute, geroz eta gazte gutxiago daudela, bost italiarretik bat 65 urtetik gorakoa dela, eta bada kezka nagusia Italian, geroz eta gazte gutxiago egotea, jaiotza tasa oraindik eta txikiagoa izatea, eta uste dut, albistak esaten zuela, mundu mailan jaiotza tasarik txikiena zuen herrialdetako bat Italia zela. Eta Italia horren aurrean zerbait egiteko jarri da, eta erabaki dute gazteak erakartzeko Italiako herri askotako etxeak euro batean jartzea. Batez ere biztanle berriak erakartzeko batez ere gazteak, eta gainera bertan bizitzeagatik eta lan egiteagatik ordainduko dizutela doble. Bertan bizitzeagatik bakarrik ordaindu egingo dizute, eta gainera etxeak euro batean daude. Beraz, norbait pentsatzen ari barima da, nora jun, Italia uste dut elmuga ona izan daitekela. Zazkenean esaten dute pentsioak ordaintzeko zailtasuna geroz eta handiagoa dela, gazte gutxi daudelako eta zar asko, orduan esan dute, etxeak euro batean eta biztanleei ordaindu egingo zaietak ito. Zuei joango zinateke? Zinakete... Hori. Hemen non dagoen trampa jakin egon dek, tramparen bat egongo dago. Zior. Esan edo gobernatzen duela kontutan izan da norden. Hor sortzen dit, non dago letra txikia. Ziurrenik etxe bizitza hoiek egoera kaskarrean egonen dira, edo horrelako tramparen bat edukiko du
afera honek, ezakit. Bai, egia da argazkiak ikisi ditudala eta herriak bazeukan, pixkat, ez da, herri itxura, erori itxura. Soriako herri galdu bat. Bai, gainera konparazioa egiten zuten. Beraz, bai, baina bueno, euro batean erosita etxea, gero reforma egiteko. Claro, reforma egin martzaile. Claro. Baina reforma egiteko dirua daukazu. Eta ari naiz ikusten on dauden. Bueno, kostaldean badaten bat ematen du kostaldetik gertu badagoela, Sardinian baten bat, Sizilian besteren batzuk. Tokiona dira. Bueno, Liguriako kostaldean besteren bat. Bero gehiago igual, baina. Raio Calaborian besteren bat. Bueno, Erroman eta Iriandietan eta horrelakotan ez, Horra arazorik ez dago. Hori ez dago horrelakotan ez dago, baina, bueno, Sasariko horretan, ez dago gaizki. Gero, hori, Gero hortik lan egitera joatea... Bai, zailago izango da. Ez dut uste telelanatik emango dizuenek, ez dut uste. Bueno, horrelako besteren bate, uste dut, Kanadak ere jarri zuela... Bai, herrialde baten bate baino gehiago jarri dute. Antzerakoa, bertara joan ezkero bizitzera, bueno. Eta etxe horren jabeak? Imaginatzen dute estatuak ordainduko diela... Pentsatu nahi du. Edo estatuaren dira. Hori da. Edo estatuaren dira. Izango dira, hori ba, utzitako etxazar. Venga, Tori, etxe hau. Torain? Zekaro kompromiso hartu duzu. Ja. Horrati diot. Letra txikiaren. Bai, egongo da. Baina dira etxeak erostekoak edo alokatzekoak? Erosi jartzen. Erosi. Bai. Bai. Kompromiso fuerte bat hartzen duzu. Bueno, euro baten truke. Baina reforma egin behar. Bueno, baina euro baten erosita etxea gero reformarako dirua dago. Italiarrekin ni kaso honetan nintzake fiatuko. Teiaturik ez duen etxe bat igual emango dizute. Bueno, minutu bat geratzen zaigu goitzeko 8 heltzeko, Iker ez dakit denporarik izango. Bueno, txiste egiteko aina bai. Venga. Espresso macchiato. Bueno, Inigo Asensio entzuten ari baldin bazara mesedez hasi horrela programa. Bigarren kafea. Sartu zaite berak egiten duen bezala dantza hori egiten. Mi amore hori egiten sartu, txinidaleko gurutzatu. Bueno, gaur saietan izango dela sai hori. Eta 1000. programa, bigarren kafeak behon daiela. Hori txiste hori egin nahi nuen. Berez Sabrina Carpenterren esprasorekin nahi nuen bukatu, baina ez du denborarik ematen. Biharko. Biharko. Biharko utziko dugu, goizeko 8 joko dute Laister, beraz, egun ona izan, eta bihar arte 3. Berdin. Informazioaren aria, naiz irratian. Begi lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Israel janari eskean dauden zibilak txikitzen diardu, 24 ordutan beste 120 lagun hil dituztelarik, Gazako Fundazio Humanitarioa delakoaren banaketa postuetan. Erreminta baliagarria bihurtu dau populazio zibila etxita mantentzeko. Salua badio lagunon. Egunon Pei eta egunon entzuleo. Chris Newton Crisis Group taldeko analistak Al Jazeera telebista katean berretsi duenez, Israeldarrek sustaturiko banaketa postuek palestinarrak etxita eta hegoaldean kontzentratuak mantentzeko balio dute. The violence, the chaos, and the complete inadequacy of the types and volume of aid being given out are not so much mistakes of this system, but really by design. This is not a system that is... Analistak berretsi du ere Gazako Fundazio Humanitarioaren errazioak 800 kaloriakoak direla 1940ean Varsoviako getoko banaketetan bezala. Egiptoko hartarazpena egin dio Gazako mugara aldu asmoduen martxari. Zehazki Suezko kanala zeharkatzen duen Salam zubia moztuko dute eta ez dio martxari Rafako mugara heltzen utziko.
Gurean berriz, enplegu publikoaren legean euskarak lehentasunezko posizio izan dezan urrats bat emateko beharra azpimarratu du EAJak, EH Bilduk asteartean aurkeztutako erreformari balekoa iradokiz. PSE, gobernukideak ordea gauzak daudenan utzi behar direla dio. Jeltzaleek EH Bilduren ekimena begionez ikusten dutela iradoki dute, urrats bat aurrera emateko beharra azpimarratu du Jone Berriozal Arabako burubatzarreko presidenteak. Hay que dar un paso al frente, que tenemos que tomar medidas activamente para poder seguir avanzando en el proceso de normalización lingüística del euskera. Eta etxebizitza babestuentzat gordetako lurraren murrizketaren onurak berretsi ditu Denis Itxaso sailburuak, baina naizek jakin ahal izan duenez, neurri hori eraginkorra den ala ez argitzeko azterlan bat eskatu du Lakuako etxebizitza sailak. 17.000 euro inguruko aurrekontua duen lana eskatu diote abokatu bati eta arkitektu bati azter dezaten halako neurri batek etxebizitza eskaintzan erakin baikorra izango duen. Azterlanaren emaitza jaso gabe, proposamena legebiltzarrean dagoia da. Eta 2026ko hauteskundetara elkarrekin aurkezteko dinamika hasi dute ezkerreko hainbat eragilek Baionan, eragileen artean daude ekologistak, EH Bai edota Alderdi Sozialista. Frantziako asamblearako bozetako ereduari jarraiki nahi diotela esan dute, eta horren erakusle da Frantses Jakobinoa aliantzatik kanpo gelditu dela edota ez dela irudian agertu herriko etxeko sozialista. Bera izan zen azken hauteskundeetan ezkerreko hautagaia Baionan Alderdi Sozialista eta Alderdi Komunistaren babesarekin. Eta Ipar Irlandako Nikap Rak taldea BBK Laifen egongo da, uztailak 11 hartuko dute Kobe eta Mendikoltza. Motxara, Moglaibab eta DJ Probaik osatutako Belfasteko hirukoteak provokazio politikoa eta arrotasun identitarioa bandera bihurtu ditu rapa gaelikoz nahastuz, ezarritako boterei desafio egiten dien jarrera punkarekin. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazuerarik? Lasai ditugu Euskal Herriko errepideak begi. Ederto, eguraldiari dagokionez iragarpena Iker Ibarluzeak. Ostegun honetan udasasoiko eguraldiarekin jarraituko dugu eta gainera giroa egonkortu egingo da. Egun sentian oraindik Pirinio inguruan, bereziki ekialdean, ekaitz hondarren bat gera badaiteke ere, goizeko lehen orduan giro bikaina nagusituko zaigu, ostarte zabalak nagusituko dira lurralde osoan eta eguraldi eguzkitsu asko zatualko da, naiz eta kostaldean goizeko lehen orduetan eta hodei baxu batzuk agertuko diren. Goizean zehar hodei hauek desagertu egingo dira, eta arratsaldean goi hodei fin batzuk salbu, zeruan urdina nagusituko da, eta eguraldi eguzkitsu eta ederraz gozatu ahalko da eguna amaitu bitarte. Haizeak goizean egotik joko du, arratsaldean iparraldetik finkatuko da, temperatura minimoek eta maksimoek behera egingo dute, eta bereziki Kantauriar isurialdean askoz temperatura eramangarriagoak izango dira, minimoak 15 eta 19 gradu bitartean errendituko dira, Maximoak aldiz, Kantauriar isurialdean 24 eta 30 gradu bitartean eta hego isurian 26 eta 34 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean eta bereziki Bizkaian emango dira, altuenak aldiz, Nafarroa hegoaldean eta bereziki ekialdean. Joarra Izpurua teknikan, ekainak 12 dugu osteguna. Hogeita 6 urte, 30 edizio eta agur bat. Elkartasun uholde bat izango da azken atortxu rock. Uztailaren 24tik 27 zatoz lakuntzara. Ator, neskamutil, etxera. Euskal Herriko gida. Txangoak antolatzeko aholku baliagarriak, ibilbideak, jatetxeak, tabernak, ostatuak eta aisialdirako kulturgune eta jaietako proposamenak. Eskura ezazu, salgai ekainaren 14 eta 15. Euskal Herriko gida, gararen eskutik. Etxean berrikuntzak egin behar dituzu? Behar duzun guztia daukagu. Sukaldeak, bainugelak, zeramika, armairuak, leihoak, zoruak, ateak, denetarik leku bakar batean. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena eta aholkularitarik onena mota guztietako etxeetan espezialistak direnen eskutik. Bai, Alkainen! Informazioaren aria.
Enplegu publikoaren legean euskarak lehentasunezko posizio izan dezan, urrats bat emateko beharra azpimarratu du Euskal Alderdi Jeltzaleak. Euskal Herria Bilduk asteartean aurkeztutako erreformari balekoa iradokiz. PSE, Euskadiko Ezkerra gobernukideak ordea gauzak daudenean utzi behar direla dio. Jon Telleria. Legebiltzarrera eramandu EH Bilduk euskararen aurkako oldarraldi judizialari aurre egin asmodion lege erreforma proposamena. Funtsean, enplegu publikorako sarbidean modu orokorrean euskararen eta gazteleraren ezagutza beharrezko izatea txertatu nahi dute independentistek legean. Modu horretan, auzitegiak murrizten ari diren hizkuntza politika babesteko. Posizio komun batera iritsi asmoz ari dira bitartean, EAJ eta PSE gobernu bazkideak, oraingoz kanpora begira behintzat jarrera oso ezberdinak erakutsi dituzten arren. Jeltzaleek EH Bilduren ekimena begionez ikusten dutela iradoki dute, urrats bat aurrera emateko beharra azpimarratu baitu Jone Berriozabal, Araba Burubatzarreko presidenteak. Hay que dar un paso al frente, que tenemos que tomar medidas activamente para poder seguir avanzando en el proceso de normalización lingüística del euskera. Euskarari segurtasun juridikoa emateko beharra dagoela esan du Berriozabalek, baina PSErekin akordio batera iritsi asmo duela eztabaida legebiltzarrera iritsi aurretik. Guardamos esperanzas de poder llegar a un acuerdo. Eta baina horretan egon daiteke oztopoa, PSek argi utzi baitu ez duela ezer aldatu nahi. Seguimos defendiendo el consenso que alcanzamos en la pasada legislatura. Eneko Anduezak baieztatu du jeltzalekin hizketan ari direla, baina euren ustez legea ez dela aldatu behar dio. Sería un error hacer seguidismo en esta cuestión de H. Bildu. Creo que, como decía, rompe todos los consensos y en absoluto es beneficioso absolutamente para nada ni para nadie, ¿no? Kontseiluaren datuen arabera gutxienez 29 ebazpen judizial izan dira lan eskaintza publikoetan euskara eskakizuna ezartzearen aurka. Horrek hainbat instituzio publikok eskakizun horiek murrizte eragin du ebazpen judizialen beldur. EH Bilduk legebiltzarrera eramandako proposamena bat dator euskalgintzatik aldarrikatzen ari den babes legalarekin. Finean, euskararen eskakizuna oinarri orokor gisa ezartzeak euskararen aurka izan diren ebazpen judizialei ekiteko gaitasuna mugatuko bailieke. Kontseiluak kontua auzitegietatik legebiltzarrera eramateko beharra azpimarratu du azken egunotan. Parlamentura iritsiko da, ikusteke dago ordea nahiko adostasun egongo den euskararen aurkako epaiei jarduteko gaitasuna mugatzeko. Eta testuinguru honetan Junts, RC, EH Bildu, EAJ, Konpromis, Geroa Bai, Benega eta AI alderdietako kidek senatuko ganbara utzi dute PPko hautetsi batek gaztelaniaz den beste hizkuntza batzuetan hitz egitea barregarria dela esan ostean. Senatuan hizkuntzako ofizialen erabilera zehazten duen araudia aldatu du Partido Popularrek gaiak eztabaida bizia eragin du eta PPko Alfonso Serrano senatariek esan du barregarria litzatekeela atzerritar sentiaraztea. Este debate no va de proteger o atacar a las lenguas regionales, no. Este debate va de si queremos hacer el ridículo usando un traductor en una reunión cuando todos compartimos una lengua común. Esto no va de si se respeta... PPren proposamenak aldeko 153 boto izan ditu, talde propioarena eta UPRena. Kontrako 112 boto eta 3 abstentzio. PPek proposatu duen erreformak aurrera egin duenez, bertan bera gelditu da une oro edozein hizkuntza erabiltzeko kontra proposamena. Eztabaidaren azken unean Juntseko senatariak euren eserlekuetatik altxatu dira eta hemizikloa utzi dute. Katalanei senatari gehiago batu zaizkie besteak beste, ERC, EH Bildu, EAJ, Konpromis, BNG, Geroa Bai eta AI taldekoak. Pues muy bien, váyase si quieren, cierren la puerta a salir, no tengan ningún problema, no tengan ningún problema. No somos socialistas. PPko hautetsiek Serrano txalotu du. Etxe bizitza babestuentzat gordetako lurraren murrizketaren onurak berretsi ditu Denis Itxaso sailburuak, baina naizek jakin ahal izan duenez, neurri hau eraginkorra den ala ez argitzeko azterketa bat eskatu berri du Lakuako etxe bizitza sailak. Etxe bizitzaren arazoari erantzuteko neurri zar gisa ari da saltzen azken asteotan Denis Itxaso Lakuako sailburuak merkatu pribatuaren sarrera areagotuko duen neurria. 175ko muga, 160ra murriztu nahi du etxe bizitza sailak, sailburuak berretsi du eskaintza areagotzea ekarriko duela honek. Gure gain hartu behar baldin badugu, etxe bizitza babestua alokairuan egiteko ardura ez gera gai izango. Ez gera gai izango. Guk baita ere inbertsio pribatua behar dugu. EH Bildu ez dator bat proposamenarekin sektore publiko indartu ordez pribatuaren menpeko bidea dela adierazi du aste honetan Peio Txandinok Naiz Irratian.
herri honen zati hontan gaitasun finantzieroa daude etxebizitza larrialdiari erantzun egiturazko bat emateko 10 urtetan etxebizitza publikoen promozioaren bidez. Hori horrela da. Beraz, badauzkagu gaitasun administratiboak, legalak, instituzionalak eta finantziarioak. Beraz, ez dago aitzakiarik planteatzen ari diren hau, sektore pribatuaren menpekoa izango den etxebizitza politika bat, ez? Badago alternatiba bat. Testuinguru honetan ez dago argi, araudi aldaketa honen onurak egongo ote diren, eta hau beraz zertzeko 17.000 euro inguruko aurrekontua duen lan eskatu diote abokatu bati eta arkitektu bati azter dezaten halako neurri batek etxebizitza eskaintzan eragina izango ote duen. Azterlanaren emaitza jaso gabe, hori bai, proposamena legebiltzarrean dagoia da, eta hain justu, legebiltzarretikan ere, esango dugu, bertan duela 10 urte onartu zela etxe bizitzaren legea. Eta hain zuzen, Eneko Anduezak legea goraipatu du eta hamarkada batean alokairu sozialera bideraturiko 5.300 etxe bizitza eraiki izana nabarmendu du. Alokabideko eskatzaien kopurua berriz biderkatu eginda denbora tarte honetan, 42.000 eskaeretatik 93.000-ra. PSeko idazkari nagusiak eta Denis Itxaso Lakuako etxebizitza sailburuak agerraldia egin dute asteazken honetan Bilbon duela hamarkada bat EAJaren kontrako botoarekin onartutako etxebizitza legearen onurak nabarmentzeko. Duela 10 urte neurri aitzindaria jarri genituen martxan, baina ez dute denok ulertu. Eta gaur, egun, uste dut, adostasun handiagoa dugula, esku hartu eta aldaketak egin behar direla etxe bizitza duin baterako irisgarritasuna hobetzeko. Anduezak azpimarratu du azken 10 urteetan 5.306 etxe bizitza eraiki direla Euskal Autonomia Erkidegoan alokairu sozialerako. Hala ere, etxe bizitzaren Euskal Behatokiaren datuek agerian uzten dute eraikitako etxe bizitzen kopurua ez dela nahikoa izan eskaerari erantzuteko. Azken hamarkadan eskaria bikoiztu eginda. 2015ean 42.193 eskaera zeuden alokairu sozialeko erregimeneko etxe bizitza bat lortzeko eta 2024ko ekainean 93.617 ziren. Eta etxe bizitza legearen onurak aplikatzen hasi ahal izateko etxeko lanak azkartzeko eskatu di Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoko Foru Aldundiei. Lan zailak direla bai, baina euren egitekoan azkartzeko eskatu die Madrilek diputazioei. Las haciendas forales a las que les reclamamos que vayan acelerando esos trabajos técnicos, entendiendo la complejidad de los mismos. Oskar Matute EH Bilduko diputatuaren galderei erantzunez egin du eskaria Isabel Rodríguezek. Diferentes ayuntamientos de la Comunidad Autónoma Vasca, de Araba, Vizcaya y Guipúzcoa, ya han hecho sus deberes. Ya han completado todos los trámites pertinentes para ser declarados zonas tensionadas. Y sin embargo, por desgracia, ven que su realidad no ha cambiado en nada en lo que tiene que ver con la fijación de topes a los precios de alquiler. Independentistek salatu dute Euskal Autonomia Erkidegoan 11 udalerrik eskatu dutela tentsionatu izendapena, baina dagokien instituzioek euren lanak bete ez dituztelako neurri eraginkorrak aplikatu gabe jarraitzen dutela. Informazioaren aria. Goizeko 8:04, Israel janari eskean dauden zibilak txikitzen diardu 24 ordutan beste 120 lagun hil dituzte Gazako Fundazio Humanitarioa delakoaren banaketa postuetan. Erreminta baliagarria bihurtu dau populazio zibila etxitan mantentzeko. 124 hildako eta 440 zauritu. Hau da, mertzenarioek kontrolaturiko janari postuen 24 ordutako balantzea. Ohikoak bihurtu dira zibilen aurkako erasoak puntu hauetan. Palestinako gobernuak salatu denez, indar israeldarrek zuzenean egin dute tiro eskean dauden zibilen aurka. Nazio Batuen erakundeari urgentziazko neurriak eskatu dizkiote eta era berean nazioarteko komunitatearen isiltasunak sarraski hauek justifikatzen dituela salatu dute. Chris Newton, Crisis Group taldeko analistak Al Jazeera telebista katean berretsi duenez, israeldarrek sustaturiko banak eta postu hauek palestinarrak etxita eta hegoaldean kontzentratuak mantentzeko balio dute. The violence, the chaos, and the complete inadequacy of the types and volume of aid being given out are not so much mistakes of this system, but really by design. This is not a analistak berretsi du ere, Gazako Fundazio Humanitarioen errazioak 800 kalorietakoak direla, 1940an Varsoviako getoko banaketetan bezala. Eta
aipatuko dugu elkartasun martxen baitan ere, Egiptok ohartarazpena egin dio Gazako mugara heldu asmo duen ekimen honi. Aurretiazko onarpena behar dela adierazi du Egiptoko kanpo aferetako ministerioak. Aste honetan 54 herrialdetako 4.000 lagun Kairora helduko dira 3 eguneko ibilaldian Rafako mugara heltzeko. Egiptoko kanpo aferetako ministerioak Gazako blokeoa hautsi egin behar dela aipatu du, baina aldi berean onartu du mugak jarriko dizkiola martxari. Zehazki, Suezko kanala zeharkatzen duen Salam zubia moztuko dute eta ez dio martxari Rafako mugara heltzen utziko. Eta Netanyahuk arazoak dauzka oposizioarekin, Israelgo parlamentua disolbatzea eskatu dute judutar ultraortodoxoak derrigorrezko zerbitzu militarretik libratu ezean. Orain artean koalizio gobernua sustengatu duten bi alderdi ultraortodoxoak kinka larrian utzi duten Netanyahu. Parlamentua disolbatzeko tramiteak hasi dituzte, 3 bozketa eta 61 eserlekuko gehiengo absolutua behar da. Dagoeneko balekoa eman diote lehen bozketari. Bi alderdi hauek judutar ultraortodoxoak derrigorrezko zerbitzu militarretik salbuetsi nahi dituzte. Torako judaismo batua alderdiak parlamentua disolbatzea eskatu du eta aldiz Sad alderdi gobernuarekin negoziatzen dago. Europako Parlamentuan antolatutako preso politikoen borroka pertsonal eta politikoak errepresiotik erresistentziara eta berrintegraziora saioan Olatz Iglesiasek bere testigantza partekatu du euskal presoen alaba gisa, urruntzean markaturiko haurtzaroa deskribatu du. Yo soy hija de 2 presos políticos vascos y crecí con la ausencia impuesta por la cárcel, con las visitas atravesadas por controles y cristales y con la infancia pues marcada por lo que es la distancia forzada y el estigma. Hori da Olatz Iglesiasentzat euskal preso politikoek pairatzen duten salbuespenezko politika. Ondo ezagutzen du, izan ere 10 preso egon zen 9 hilabete zituenetik 13 urte bete zituen arte, eta aitak Iglesiasek 5 urte zituenean atxilotzu baitzuten, zigorra betetzen jarraitzen du. 2 preso politikoren alaba izateak haren haurtzaroa markatu du. Espetxeak ezarritako abstentziarekin hazitzen. Y esos viajes, para mí, eran la única forma de mantener vivo un lazo afectivo con mis padres, pero también eran una lección precoz sobre el poder, la injusticia y la capacidad del Estado para intervenir en asuntos tan íntimos como son la infancia, el afecto y la familia. Iglesiasen ustez, salbuespenarena oso ondo diseinatutako zigor politika da. Y recuerdo también, durante aquellas visitas, que yo, como niña, pues me esforzaba mucho en sonreír, en ser muy educada con los funcionarios, porque pensaba así, con la lógica ingenua de una niña, que si me portaba bien, quizás alguien vería nuestra humanidad y acabaría con este trato cruel y esta excepcionalidad que marcaba nuestra vida y que nos diferenciaba de los demás presos. Hoy entiendo que aquello también era parte del castigo, porque no solo se castiga al preso, no solo es castigar al preso, es también forzar a una niña como yo a intentar negociar con su sonrisa la dignidad de mi padre. Eta Espainiako poliziak torturatutako beste 2 biktima aitortu ditu Nafarroko gobernuak, Guillermo García eta Joseba Pagola, giza eskubideen urraketen biktima gisa aitortu ditu ofizialki Nafarroko gobernuak. Biak 90ko hamarkadaren bukaeran atxilotu zituen Espainiar poliziak. Plataformaren aburuz honek erakusten du merezi duela lege hau erabiltzea erakusteko zein izan den estatuaren indarkeria politikoaren tamaina Nafarroan. Horregaitik, estatuaren indarkeria politikoa jasan duten pertsona guztiak animatu dituzte eskaerak aurkez ditzaten. Goizeko 8:20, arlo ekonomikoan murgildu beharra dugu, izan ere Lakuako gobernuak 2030erako industria plan aurkeztuko du. Oraingoan ere, inbertsio publiko pribatua izango dela goraipatu du Mikel Jauregi ekonomia sailburuak, hala 16.000 milioi euro mobilizatzea espero du eta industriarako diru laguntzak 150 haziko dira. 12.000 euroko inbertsio pribatua ekarriko du. Inbertsio publiko pribatuko 15.000 eta 9 milioi euro mobilizatzera iritziz. Inbertsio hori gure industria sustatzeko baliabide publikoen 50% gehiago da. Plana uda ostean Gasteizko legebiltzarrean onartzea espero du Lakuako gobernuak eta bide horretan eragile sozialekin ere bilerak burutuko dituzte. Industria gehiago, hobea eta emisio gutxiago dituena
jarri dute helburutzat mai gainean. Eta aipatuko dugu baita ere, zehazki Ameriketako estatu batuek 45% mugazergak adostu dituztela Txinarekin. Trukean Unibertsitate Estatu Batuarrek ikasle txinatarrei sartzen utziko diete. Trumpek adierazi du Txinarekin akordioa itxita dagoela bi herrialdeetako estatuburuen azken onespenaren faltan eta horrek beharrezko lur arraroak hornitzea ekarriko duela. Ameriketako Estatu Batuetako eta Txinako ordezkariak bi egunez Londresen bilduta egon dira, akordioa iragarri dute orain merkataritza suetena sustatzeko. Itun horren ardatza Genevako adostasuna izango da maiatzean Suitzako hiri horretan ekindako lehen bilera sortan lortutakoa azken asteetan izandako tentsioen gorakadaren ostean. Informazioaren aria. Eta Estatu Batuetan jarraitu behar du. Izan ere Donald Trumpek segurtasun indar gehiago bidali ditu Los Angelesera protestei eusten saiatzeko. Presidentearentzat egoera kontroletik at dago eta modu horretan 4.000 Guardia Nazional eta Infanteriako 700 soldadu bidaltzea justifikatu du. What you're witnessing in California is a full-blown assault on peace, on public order, and on national sovereignty carried out by rioters bearing foreign flags. Egoeraren aurrean Karen Bass alkateak etxeratze agindu eman du manifestarian segurtasuna babesteko. Wanted to let the city know that I have declared a local emergency and issued a curfew for downtown Los Angeles to stop the vandalism, to stop the looting. Los Angelesen gertatutakoaren ostean protestak beste hiri batzuetara ere zabaldu dira, hala nola Atlantara, Chicagora edota New Yorkera. Bitartean, Trumpen migrazio politiken aurkako kritikak zalantzan jarri eta seinalatuak dira. Eta Bartzelonako auzitegiek amnistia eman diote 2017ko urriaren bateko erreferendumaren antolaketan parte hartzeagatik auzipetutako 35 laguni. Amnistia osoki aplikatu du, dirua bidegabe erabiltzearen delitua barne. Efe Albiste agentziak azaldu duenez, delitu guztiak amnistiatu dizkiete, baita gorenak barkatzea baztertzen duen bidegabeko diru erabileraren delitua ere. Eta hain zuzen, honek ere beste pauso bat suposatzen du urriaren bateko erreferendumaren antolaketaren baitan izandako auzi juridikoan, honen baitan ere, ikusteke ere, zer gertatu izango ote zaion Carles Puigdemonti berari ere amnistia ziotelako aplikatzen dirua bidegabe erabiltzaren delitua dela eta. Goizeko 8:24 dira. Tokiko kontuetan esango dugu 2026ko hauteskundetara elkarrekin aurkezteko dinamika hasi dute ezkerreko hainbat eragilek Baionan. Eragileen artean daude ekologistak, EH Bai edota Alderdi Sozialista. Helburu argi batekin eman dute pausoa. Ezkerrak hauteskundeak irabazi eta Baionako herriko etxea desberdinki kudeatu daitekeela erakustea izen hori eman diote preseski bateratze dinamikari. Baiona bestelakoa. Frantziako asamblearako bozetako ereduari jarraiki nahi diotela esan dute eta horren erakusle da frantses jakobinoa aliantzatik kanpo gelditu dela eta ez dela irudian agertu Henri Etxeto sozialista. Bera izan zen azken hauteskundetan ezkerreko hautagaia Baionan, Alderdi Sozialista eta Alderdi Komunistaren babesarekin. Eta Donostia berriz EH Bilduk berriz gobernatzeko prest dagoela irudikatuko du ostiral honetan bertan. EH Bilduk ekitaldia antolatu du ostiral honetan, 7:00 Donostiako Blas de Otero plazan tabakaleraren ondoan. Legegintzaldiaren erdian koalizioak bere burua berriz hiria gobernatzeko prest ikusten du eta herritarrekin batera ere helburu politikoak partekatu nahi ditu. Juan Carlos Izagirre bozeramaileak adierazi duenez, EH Bilduk lidergo argia du Donostiako alor estrategiko askotan, hala nola etxebizitzan, turismoan, gizarte politikan eta baita mugikortasunean ere. Bere esanetan udal gobernuak EH Bilduren norabidean diskurtsoak aldatzen hasi diren arren inertzia zaharrek jarraitzen dute nagusiki. Kirol aria naiz irratian.
Eta goizeko 8:26 direla kirol kontuak aipatzeko une aldu zaigu eta aipatuko dugu besteak beste Luis Zabaltza Osasunako presidenteare berriro aurkezteko proposamena jarri duela mahai gainean. Urrengo hauteskundetara aurkeztuko da eta irabazten baldin badu edo aurreko bi kasuetan bezalaxe beste hautagetzearen bat ez baldin badago, laugarren agintaldiari emango lioke. Hasiera Aritz Santamaria, egunon. Egunon Pegi, egunon entzule. Badira 11 urte bere agintaldiari hasiera eman zionetik eta sorpresa ziragarri du berriz ere, laugarren aldiz, berrautaketara aurkeztuko dela. Sabadelleko amaiera kaotiko ura, bi igoera edota Jagoba Arrasateren kontratazioa besteak beste eman dira Zabaltza presidente dela. Tasoare berria erekitzeko asmoa du, eta hori hain zuzen du berrautaketa irabazteko argudio nagusi. Espero, claro, si no, no me presentaría. Hemos recuperado gran parte de Tajonar y ahora nos queda ya hacer esa nueva ciudad deportiva, así como hicimos el campo nuevo, esa nueva ciudad deportiva, y espero que en estos... Entzun dugunez, hauteskundeak igandarekin batera egin ditu partidu egun batean eta abuztua igarota ospatuko dira hauteskunde horiek. Bestalde, Asier Martinezek Tokioko munduko txapelketarako gutxieneko marka lortu du. Nafarra 2025ko atletismoko munduko txapelketan egonen da beraz. Montrealgo meditineko 110 metroko esidun proban 13,26 segundoko marka eginda. Munduko txapelketa Tokion jokatuko da irailaren 13-tik 21 era. Dufien izpide pelotoiko indartsuenen arteko dema argitzeko pistak ematen jarraitzen du. Asteazken honetan Eben Epogelek eman du kolpea mai gainean. Lidergo hartu du erlojuaren anukako irabazita. 21 segunduko aldea atera dio Pinegardi eta 59koa Pogačarri. Sailkapen nagusien lidergo hartzeko aukera eman dio erlojuaren anukako garaipenak. Ez du dira hala ere kontuak. 4 segundura du liderrak Florian Lipovic Alemaniarra, 9 Iban Romeo Gaztelarra eta Maseira Binego. Pogačar ere ez da urruti, 18 segundura eskatzera baitago 8. postuan. 4 etapako bidea dute oraindik Dufianen. Azken 3 mendateen amaituko dira. Azken egun lasaia izango dute ostegun honetakoa. Ostiraletik aurrera gerra bizia piztuko baita berriz ere. Eta bukatu horretik Pou anaiak erreskate batean murgildu behar izan dute Perun, 2. urtez jarraian. Izintxara bidean zijoazela proiektu berri bati ekiteko Cesar Bikuña Egoimendiko gidariaren deia jaso zuten egoera zalduz. 3 alpinista desagertuta mendi gidari izateko bidean zirenak. Taxian zirela azkar pentsatu behar izan zuten zer egin azkenean hau gertatu eta erreskatean murgiltzeko. Egun batzuk burubelarri eritu ostean ez dituzte topatu. Eneko Pokbera kontatzen digu egoera. 2. urtez jarraian, justu gure espediziora llegatu, hementxe Perura, Kordiera Zurira, eta tokatu zaigu erreskate baten parte hartzea. Gure asmoa bazen Isinkako kebradara inguratzea, hortxe geneukan proiektu batera, eta taxian gaudenean sartuta, gutxi gorabera bidai erdia eginda, jasotzen dugu dei bat, eskatzen dugutela gure laguntza erreskate berri baten parte hartzeko. Gogoratzen badezute iaz justu ona llegatu, eta tokatu zitzaigun Tomas Franchini lagun italiarraren gorputza ateratzea. Oso gogorra izan zen, asko gustatu zitzaigun horretaz rekuperatzea, baina bueno, aurten berriro ere laguntza eskatuta baietxe esan dugu, azkenean mendizale batek beti lagundu behar duelako horrelako erreskatetan. Gehien bat kontutan hartuta, hementxe Perun erreskate aerioak helikopteren bitartez ez direla existitzen, eta orduan zonaldetik dagozen alpinista guztiak eta gehien bat esperientzia eta indarra daukaten alpinista horiek beharrezkoak dira horrelako erreskatetan parte hartu alizateko. Hau ez da Europan bezala, talde profesionala dagozela, hementxe, gaudenak lagundu behar dugu, hau da mendiko urrezko erregela bat, eta hau bete behar da. Edozein momentutan zu izan zaitezke laguntza behar duena, eta horretarako guztiak egon bar gara pres. Horrela atera ginen, buelta eman genion gure taxiari, gure proiektuari ezetxe zanez, erreskate taldearekin batu ginen, eta egon gara 3 egun oso gogorrak, ia lo egin barik,
Ikasleen 97%ak unibertsitatera sartzeko froga gainditu dute Hego Euskal Herriko 4 herrialdetan. Gaindituen eunekoa handiagoa da proba euskaraz egin dutenen artean. 9.621 euskaraz egin zuten azterketa eta 9.400 gainditu dute euneko 97,7. Nafarroan ikasleen euneko 97,92 gainditu dute proba. Iaz baino zertzo bait gutxiago, orduan matrikulatutakoen euneko 98,41 gainditu baitzuten proba. Nafarroako Unibertsitate Publikoak emandako datuen arabera. Eta Bordeleko Hezkuntza Akademiak eskainitako datuen arabera, guztira 7.000 ikaslek burutuko dituzte ekainaren 13tik aurrera baso azterketako frogak Pirinio Atlantikoetako departamentuan. Hauetako erdia Euskal Herriko lizeoetan haien ibilbidea bukatzea arduten ikasleak dira. Aipaturiko erakundeak plazaraturiko dosierraren arabera, azken urteotan bezala ikasleen apaltzea sumatuko da, aurten ere euneko 1 murriztu baita azterketa egiteko matrikulazio kopurua. Ekainaren 13an frantsesezko proba egingo dute ikasleek eta ekainaren 16an berriz filosofiako azterketa. Berezitasunei egotziriko probak ekainaren 17, 18 eta 19an egingo dira, azkenik ekainaren 26tik eta uztailaren 2 artean ahozko handia izango da. Eta goi mailako ikasketak Ipar Euskal Herrian egiteko eskubide aldarrikatu du Xuti Gaztek Baionan. Hain zuzen, ikasleak Pau, Bordele eta Frantziako beste unibertsitatera bideratzen dituen sistema kritikatu dute. Euskal Irratietan, xehetasun gehiago. Aujourd'hui, on a une licence études de basque où on a énormément de places et pas suffisamment d'étudiants. Donc je vous invite on ne demande à pas postuler. que les études en langue basque, on est en train de demander aussi. Giselle Mendibilek unibertsitateko zuzendaria hurbildu zaie haien aldarrikapenek harritzen dutela adieraztera. Xuti Gazteko kideak entxeatu dira esplikatzen Ipar Euskal Herrian euskaraz ikasteko eskaintza murritza dela eta Parcoursupek Paue, Bordele edo Frantziako beste herrietara bideratzen dituela. Horietan ziren Ainara eta Liluen. Parcoursupek Frantziara eta gure ikasketak frantsesez egitzeko bultzatzen gaitu eta horren kontra edo gure ikasketak euskaraz egin nahi ditugula aldarrikatzeko etorri gira hemen. Nik nahiko nuke egin euskaraz medikuntza, beraz entzatuko nahiz joiten egoaldera ezin baitut hemen egin ez baita euskaraz oino. Eta ara hori da, ni bortxatu nahiz nahi badut Parcoursupetik pasa, bortxatu nahiz Bordalen edo Tolosan edo ez dakin nune maitea izena. Giselle Mendibilek zuzendariak esplikatu du Euskal Fak deitzen dutena badela Baionan ikasketak euskaraz egiteko, baina beste ikasketetaz galdegin diogunean zuzenbidea adibidez. Non, la licence de droit n'est pas en basque, mais comme vous avez la logique de double diplôme avec l'UPV, vous avez le droit de choisir des matières, en fait, métiers, qui sont instruites en langue basque. Ez dutela, Euskal Fak bakarrik egin nahi euskaraz salatu dute Xuti Gazteko militanteek eta Parcoursupek ez dituela hortara bideratzen. Eta entzuten dugun Ipar Irlandako Nikap rap taldea BBK Laifen egongo da uztailak 11an hartuko dute Kobetamendiko holtza. Motxara, Moglaik Bapeta DJ probaik osatutako Belfasteko hirukoteak provokazio politikoa eta arrotasun identitarioa bandera bihurtu ditu rapa gaelikoz nahastu zezarritako boterei desafio egiten dien jarrera punkarekin. Chucky or lock at the Britside lot a one-way ticket, please, I've lost my bus pass. It's Jackson up, he's looking some pins, man. And Kylie fucking regionish, man. Keep her let the fucker fucking fuck off, Jesus said on the cross. 2 tins of booze, 20 figs, and the dog is the lost. Who's next, me, miss? Someone you like a bag. While you're shopping out your nose, I see your ankle tag. Fuck you, curfew, dislocated eye socket. Overnight cop shop with 2 rounds in his pocket. Loves his reputation, now he's no for being a rocket. In his dreams, 9mm loaded. I'm a hitch, double OD. Low lace, come with what they say about me. Cause I'm a hitch, double OD. Low lace, come with what they say about me. A dog with a job, what the fuck is that? When Harper Mickey's just sitting in the flat, sipping on his cans and smoking rollies. Cause all the best jobs are taken by the doggies. Squidgy black and crack and my split behind lobby. The facts that it says, got that note on bank cash. I can niche, hate the stash, want to pass, it's an eye. Chuck a goose, Cocalina, Solonarian, jaw ash. Ja. It's gonna be a bloodbath.
a bloodbath. It's gonna be a bloodbath. It's gonna be a bloodbath. Throw a hook, a jab and a boot. I sneak a quick toot, then I fire another boot. For calling me a fruit, for trying to take the loot. But Billy won't be bothering any more hoots. Next couple of cash, do you want it in your chest or your knees or your head? DJ Provy has the lead. You can beg, you can plead, you can tell us what we need. You can change your name, but you're all the fucking same. I'm a hitch, double OD, low lace, come up what they say about me. Cause I'm a hitch, double OD, low lace, come up what they say about me. I'm a hitch, double OD, low lace, come up what they say about me. Cause I'm a hitch, double OD, low lace, come up what they say about me. Ongi etorriak Adi eta Ari podcasteko atal berri honetara. Ez da ongi etorriak esaten, ongi etorri esaten da. Benetan? Bai. Hortaz, ongi etorri emateko, ongi etorri esan behar da? Hori da. Naiz irratiko elkarrizketak baliatu ditugu euskara lantzeko. Euskara ikasteaz gain, Euskal Herriko istorio, ohitura eta ahots desberdinak ezagutuko dituzu. Harri batez bi kolpe. Tiro bakar batez bi txori. Astelehenetik ostiralera, iluntzeko 9:10 gutxitan, Naiz irratian. Eta podcast plataformetan. Adi eta Ari. Euskara lantzeko Naiz irratiko podcasta. Hartu egunero 6 minutu eta hobetu zure euskara Naiz irratiko Adi eta Ari podcastarekin. Eusten hauen soka pixkana eteten ari da eta ez mesedez ez. Nere logela inundatzen ari da eta nilotan nago geldirik. Ura pixkana lepoan gora datorkita ez mesedez ez. Arratoi bat sartu zaite etxean taulkian igotan nago beldurrez. Galtzabarrenetik gora eta gora datorra ratoia ez mesedez ez. Telebistara iritsi naiz morenoren programara eta autoa parkatu dut atarian. Ta amatino udaltzaina multa bat jartzen ari zaitez mesedez ez. Konbitotako palankan ekarria dute. Egin behar zurren baietero. Lauan kataretzik edibitzen gehiago. Oean nago ametxetan, esnatu alkohol gehiago ez. Ez mesedez ez. Arratoi bat sartu zaite etxean taulkien igotan nago beldurrez. Galtzabarrenetik gora eta gora datorra ratoia ez mesedez ez. Telebistara iritsi naiz morenoren programara eta autoa aparkatu dut atarian. Ta amatino udaltzaina multa bat jartzen ari zaitez mesedez ez. Ai, itzkara jendia modelo. Urtako laki esatu dako zu. Txoraiatuta deo, kain kontan. Abatzen izteko zuen. Oean nago ametxetan, esnatu ez dinean. Mesanotxe hauentak aizenak. Hone, xalo, zelo. Ega, gaikasi behar dago. Informazioaren aria, Naiz irratian.
Euskal Hedabideen behategiak euskarazko kulturgileek hedabidetan zenbateko presentzia duten ikertu du, besteak beste, baita naiz hedabidean dutena ere. Ikerketaren oinarriekin eta ondoriekin ados ez egonik, naizek dokumentu publikoa plazaratu berri du, ikerketa honen nondik norakoak, mugak eta akatsak azaltzeko. Gaurkoan, ikerketa hau jorratuko dugu eta kontra ikerketa baita ere, Ane Urkiri, naizeko zuzendariarekin egunon. Kaixo egunon. Eta Mikel Urdangarin, azterlan honen lanketan ibili den lankidea, egunon. Egunon, Beli. Beno, aipatu nahi dugu, hasteko, naiz ez dagoela, ados, Euskal Hedabideen behategiak egin duen ikerketarekin, abia puntu hau izango litzateke, baina jakin nahi dugu, testu ingurua sortzekoa, Ane, nola hasi zen guzti hau? Bueno, guk sorpresa jaso ginen azpeitiko jardunaldietako gonbidapena, ezin izan ginen jun lan agenda arazoen gatik, baina bai jarraitu ginen YouTubeen eman zeuelako eta gero zenbait edabidetan ere agertu zelako eta bertan eman ziren ondorioekin pixkat geuri ere inpaktua zorrarazi zigun, olako ezin egon bat, ez? Eta hor sortu zen gaina asteburua zen, eta gero astelenian erredakzioara etorrita da lankideen komentarioak ikusita hor ikusi zen, nola baiteko injustizia bat edo egin zela, ez? Behintzat ondorioetan ezala guk egiteko daukagun lan moldearekin ez atorrela bat ikerketa hauen ondorioak. Eta gero hasi ginen aztertzen, ez? Eta azterketa horretan ikusi ginen, naizen aterkipean dozen kultura eduki asko kanpoan gelditzu ginela, eta horregatik ere ikerketa horren egileekin bilera bat egin ginen, azaltzeko gure lan egiteko modua, eta naizen ataria naiz.eus/kulturatik arago doala, eta beraz akats bat egon zitekeela ikerketa honen oinarrian, hau da, ikerketa hau adimen artifizialarekin dago eginda, da uste deu adimen artifiziala erabiltzea ongi dagoela eta horrelako ikerketetarako tresna erabilgarri izan daitekeela, baina tresna horri espaiozu azaltzen nola funtzionatzen doan edabide batek, emaitzak okerrak izan daitezkeela, eta gehien bat hemen sortu zen ezin egone izan zen, historikoki gara egin naizi egotzizakon hipotesi bat egiazkotzat junzela eta horrekin lehengo zinez, lehen zinezten zian gauzetan erorizala eta horretarako oinarri bat ematen zoala ikerketak eta horregatik etorri zan zalaparta eta baita ere gero gure barne mailan Mikel Urdangarin izan da txostena egin duena, barne mailan geuk ere guk egiten dugun lan horren eta ikusteko ikustarazteko zer egiten dugun, txosten horren eraketa bat pentsatzen hasi, batez ere alde batetik gure lankidei esateko zer egiten duen eta ondo gabizela, o uste degula bintzat ondo gabizela, hein handi baten, gure autokritika ere eginda, ze bai da, niretzat injustizia esatia guk euskal kulturgileak ukatu egiten deula edo karikaturizatu. Hemen kultura arluan dozen langile asko doz, eta horientzat nik uste dut sekulako kolpe izan zela, eta hori eizor dixeulako baita ere, bestetik gurekin kultur arluan dabizen artista asko lanian dabizelako, eta horiek azkenian gure dabidian lan egiten deulako, eta hori ere zor diegulako, eta gero irakurlei ere bai, ez? Nik uste dut oso gogorra dala esatia, naizek euskal kulturgintza ukatzen doala, edo eta karikaturizatu egiten doala, eta horri erantzun nahi izan zizun. Arrangura horretan kokatuta ere, joko dugu ikerketaren mamira eta baita ere erantzunaren mamira, testu inguruan sakontzeko Jon Telleriak ere gertatutako laburtu digu. Behategiaren lanaren ondorietan honakoa esaten da hitzez, euskarazko hedabideek eta elebidunek kultur paisaia ezberdinak irudikatzen dituzte, batzuk trakzionatzaile dira, eta beste batzuk galga. Azken horietan txertatu dute ikertzaiek naiz
El Correo Diario Vasco eta Noticias de Navarrarekin batera. Ikerketaren bultzatzaiekin eta egileekin bildu ostean, Naizek 20 orrialdeko dokumentu publiko baten bidez plazaratu du bere iritzia. Emaitzak Naizeko erredakzioan arrabotsa eta sumina sortu zuen, egindako lana ez delako behar bezala jasotzen. Azterlanaren mugak eta akatsak argitu ditu Naizek ostegun honetan publiko egindako dokumentuan. Azterlana egiteko moduak eragin ditu ondorio aldrebesak. Aurre irizpide batzuk Naizen kultura ekoizpen gehienak kanpoan utzi dute. Kultura saian argitaratutako edukiak soilik aztertu dira, eta horrek laginetik kanpo utzi ditu Unai Iturriagaren Zugazardineta, kultura agenda guztia, gaur 8 eta 7 euskarazko kulturginen inguruan egindako ia guztia, Naiz irratiaren ekoizpen dena, musikaria, bigarren kafea, beste bat, kulturaria, paraleloan, kontatzera noazu, Media Baskere kanpoan dago, eta kazeta Naizetik kanpoa aztertu da, Naizen barrean egon arren. Ondorietan, euskarazko edabideak eta elebidunak bizaku berezitu eta identiko gisa jasotzen dira. Eta galdera da euskarazko kulturgilek Naizen duten presentzia eta El Correon eta Diario de Navarran dutena berbera ote den. Urrian publiko egin ziren ondorietan, edabide elebidunek Naiz espreski aipatuta, euskal kultur sortzaileak ukatu eta kasurik onenean karikaturizatu egiten zirela zioen azterlanak. Gerora hitzak goxatu dira, baina ondorioak berrikusi gabe. Naizek ostegun honetan publiko egindako dokumentuan gogora dakar ondorio hori ez dela zuzena. Naiz euskal kulturgile ugariren plaza ere bai baita. Elkarrizketa eta albiste bidez espazio zabala eskaintzeaz gain, kolaboratzaile zuzenak ere badirelako eta saio eta atala askoren egile ere bai, azterlanaren laginetik kanpo geratu dira gehienak. Naizen irakurketa naiz.eusen irakur dezakezu osorik, ondorio bat nabarmentzearen euskal kulturgilen ustezko galga izatearen aipu horri erantzunez hala dio dokumentuak. Nahi baino motelagoak izango gara behar bada, baina moteltzaileak ez. Ba, Mikel, zu ibili zara ikerketa aztertzen jakin nahi dugu, nolakoa da behategiak eta nor ikerketa taldeak egin duten ikerketa? Bai, ja hanek aipatu ditu, nik uste dut, utxune nagusien zertzala nagusiak, baina hor guk 3 atal bereizi ditugu, ez? Lehenik eta baina kaso komeni da testu inguruan kokatzea, ez? Nundik datorre ikerketa hau, edo ze kezkek bultzatuta dator ikerketa hau, ez? Euskal kulturaren transmisiorako lantaldeak bultzatu zuen ikerketa hau, eta lantalde horren kezka nagusia da, gaur egun euskarazko kulturgintzaren transmisioa ez dagoela bermatuta, eta hainbat erronka daudela, baina erronka horiei erantzuteko behar besteko baliabide eta tresnarik ez dela jartzen, eta gaur egun utxune ugari ditugula, ezta. Eta hori abia puntua izanik, hainbat esparruari dira lantzen, eta tartean, bereiek uste zuten, Gipuzkoako Foru Aldundiaren diru laguntza bat baliatuta, interesgarria izango litzatekela, medioetan euskarazko kulturgile duten presentzia hori ikertzea. Eta horretarako, EHUko nor ikerketa taldeari, eta euskal edabideen behatokiari, nolabait egintzieten gonbita hori ikertu zezaten, eta hauek alaxe egin dut. Beraz, hortik datorre ikerketa. Eta horren aurrean, nolabait, naiz bezala planteatzen dena da, bat, guk ere partekatzen degula kezka hori, eta naizeko azkeneko asteetako albiste ezberdinak irakurtzea, nahiko dala jabetzeko horretarako, kezkarako, eta erronka hoiei heltzeko motiboak egon badaudela jabetzeko, eta gaineraz, lehen hanek aipatzen zuen bezala, gure ustez interesgarria da horretarako adimen artifiziala eta alako teknologiak ere erabili izana. Kontua zer da, adimen artifiziala erabiltzen denean, makinak bere baitan edo bera bakarrik ez duela lanik egiten, eta ezinbesteko dela eskuartze bat egitea, beste datuak identifikatzeko, datu horiek albaetzeko kategoria egokiak aukeratzea, kanpo kontraste bat egitea eta beste, hau da, eskuartze bat ezinbestekoa da, eta gure ustez, hain zuzen ere, eskuartze horretan egin da utxetz. Eta hori azaltzeko 3 arrazoi nagusi ematen ditugu. Alde batetik, gure ustez zimenduetan bertan dago arazoa, lehen esan dugun bezala, kategoria egokiak aukeratzea funtsezkoa da, baldin eta datu egokiak aterako balin badira, eta ondoren emaitzak eta ondorioak zuzenak izango balin badira, eta hor, oinarrizko 4, gure ustez, utxune edo akats daude, ez? Alde batetik, lehen aipatu den bezala, naiz eta kazeta bereizten dira, 11 edabidez osatutako lagin bat aukeratu dute, eta tartean daude, kazeta eta naiz, 2 edabide berezitu izango bailiran, baina jakin badakigu, kazeta, Media Baskekin batera, edabide bere gain bat balin bada ere, naizen baitan kokatzen dela. Eta ondorioz, ez dugu ulertzen, esate baterako,
bertsio eguneratuak aurkeztu direnean, nolatan ez den zuzenketa hori egin, agerikoa denean, oinarrizko akats bat dela. Bigarrenik, edabide elebidunetan eus eta es atalak bereizten dira, eta zenbait kasutan horren araberako irakurketak egiten dira, esate baterako azpeitean egindako aurkezpena momentu batean planteatzen zen. Gaztelerazko edabide hauen, gaztelerazko bertsioak aztertzen baditugu, ikusiko dugu bertan euskarazko kulturgile duten presentzia, euskarazko edabideetan baino askoz txikiagoa dela. Karo, baina kontua da, naizen kasuan behin ezin dela eus eta es atala bereizi. Hau da, guk naizen baitan euskaraz, gazteleraz, frantsesez edo inglesez nabigatu daiteke ere, erabiltzaile guztiei berdina eskaintzen zaie, eta ondorioz, erabiltzaile guztiek eskura dute gaztelaniazko eta euskarazko edukiak. Beraz, ezin da bereizketa hori, ezin da naiz gaztelaniazkoa eta naiz euskarazkoa bereizi. Hirugarrenik, eus eta es hori ere, ontzat joko bagenu ere, hori ere ez da guzti zuzena, zergatik? Naizen baitan, lehen esan dugun bezala, Mediabask ere badagolako, eta Mediabask nagusiki frantsesez ekoizten du, Ipar Euskal Herrian kokatuta dago, eta ondorioz guk uste dugu FR edo bereizi beharko litzatekeela. Eta horri lotuta uste dugu, edabide euskaldun eta elebidunen arteko multzokatzea eta horren araberako sailkapena ere ez dela guzti zuzena. Zergatik, alde batetik, aipatu dugun bezala, naiz edabide hirueleduna denako, eta hau ez da txikikeri bat, honek adierazten du gure paisaia eta mapa nazionala zein den, eta beste alde batetik, badagoelako edabide elebidunen artean kokatuta dagoen edabide bat, El Correo, gaztelaniazko elebakarra den. Eta hori ikerketan bertan ere aitortzen da, naiz eta ondoren, irakurketak egiterakoan, nolabait multzokatzen den edabide elebidun bezala, ezta. Eta hor, badago laugarren elementu bat gure ustez nahasgarria dena, eta da, hain zuzen ere, tokikoak eta generalistak diren edabideak batera ikertzen direla, gure ustez, batzuek eta bestek, beraien unibertsoa oso ezberdina dutenean, ez? Eta hori oso agerikoa da, ikerketan aztertzen balin baditugu, edabide bakoitzean ze kulturgile agertzen diren, tokikoek eta generalistek logika ezberdinak erabiltzen dituztela. Eta horre ere gaineraz desoreka dago. Euskarazkoetan tokiko askoz gehiago daude, generalistetan ez dago bat bera ere, badaude lurraldeka, herrialde historikoen arabera egituratuta dauden edabideak, baina nolabait jite edo asmo generalista batekin idazten dute denek, ezta. Beraz, zimenduetan ja arazo nabarmenak daude. Bigarren urratsa, eta azkar saiatuko naiz. Lehen anek esaten zuen bezala, gutxiengo bat ikertu da, asko egiten dugu, askotan gu geuri ere kosta egiten zaigu sinestea zenbat egiten dugun, eta hor Jon Teillerak egin duen laurpen horretan jada aipatu dira zenbait saio, baina beraiek aukeratu duten irizpidearen arabera, hau da, beraiek aintzakotzat hartu dute soilik edabide hoietako web horriko kultura atala, hortik kanpo utzi dituzte, lehen aipatu diren elementu ezberdinak, ezta? Zugazarten eguneroko binetak, kultura agenda, gaur 8 eta 7 egindako ia guztia, Mediabaskeko eduki guztia, eta horrek esan nahi du, naizek Ipar Euskal Herrian ekoitzetako dena ikerketatik kanpo utzi dela, beraz, hori dena, naiz irratian egindako ia dena, hori dena kanpo utzi da. Eta hirugarrenik, azkenik, hor ondorioetan ere uste dugu utxune nabarmena daudela. Alde batetik, denak zaku berdinean sartzen dira, lehen esan dugu ez, multzokatzea bera ia problematikoa da, eta horren baitan, nolabait planteatzen da, denak osotasu baten baitan nabardurari gabe euskarazko kulturgileak ukatu edo karikatura bihurtzen dituztela eta kanpoko kulturaren zabaltzaile direla, eta hor kontraesanak agerikoak dira, esate baterako planteatzen da ez. Joseba Zerrenandia euskarazko kulturgileen artean lehenengo kulturgilea da, eta elebidunetan ez da 10garrenera ere heltzen, baina aztertzen ditugu beraien datuak, mugatuak direnak, ikusiko dugu naiz berriaren atzetik naizen agertzen dela Joseba Zerrenandia gehien. Baina aldiz ondoren naiz multzokatzen da edabide elebidunetan zer eta esateko Joseba Zerrenandia eta gainontzeko kulturgileak eskala txikiagoan aipatzen direla ez. Eta azkenik deigarri iruditu zaigu bai arazoaren diagnostikoa bera eta iradokitako bidea bera ere ez. Askotan zer da egotzi izan zaiona ez, naizi eta naizeko agerkari ezberdinei. Baina zuzen ere euskarazko kulturgileak gaztelaniaz edo frantsesez gehiegi agertzen zirela ez. Demagun bertsolari txapelketako finala heltzen da, barnean dena euskaraz egiten da, baina titularra azalean gazteleraz jarri ezkero, sekulako arrabotsa sortzen du horrek. Kasu honetan justo kontrakoa da egozten dena. Hau da, euskaraz, naiz eta euskarazko kulturgileak esanguratsuan lantzen diren, gaztelaniazko edukietan askoz gutxiago lantzen direla, eta
bereziki urriko bertxean iradokitzen da horren aurrean, EITBek bezala dena bi hizkuntzatan jarri beharko litzatekeela parekoa eta beraien hitzetan orekatua izan dadin gure hedabidea, ezta. Baina guk uste dugu soluzio hori ere ez dela bidea, hain zuzen ere, euskera egora diglosikoan dagoelako, eta ondorioz, pixkanaka uniberso propio bat egituratzea ere ezinbesteko delako. Beraz, gure ustez, galdera ez da dena gaztereraz eta frantsesez ere jarriko dugun edo ez, baizik eta zer bai, eta zerrez, eta egitekotan nola. Beraz, bai zimenduetan, bai ikertutako horretan, eta baita ondorioetan ere, gure ustez, utxune nabarmena daude. Adibide esanguratsua aipatu duzu, bertsoarena, horixe berare propioki aztertu delako ikerketa honetan, hain zuzen, ikerketa honetan, naizek dauzkan marka ezberdinetatik anarago, funtzionamenduaren bueltan, digital first delakoak ere, akaso, askotan eragin dezake musika salmentako datu batzuk ekonomiako albiste izatea, edota Euskal Herriko bertsolaritza txapelketako txapelduna kultura sailan ez izatea, baizik eta lehenbiziko eguneko gaia izatea gara egunkarian, ezagit zentzu honetan ere digital firstakola nola funtzionatzen du eta nola eragin dio ikerketa honi? Digital firstak baino euskarri ezberdinak dakaula. Eta bertsolaritzaren kasuan adibidez, niko horatzen nahi, irratian eman zela, Gipuzkoako bertsolaritza txapelketa guzti irratian eman zen, egisa da honek aztertu ditxula 2003ko argitalpenak, hau kanpoan gelditzen da, baina egisa da naizek bertsolaritzen alde, bai irratzailuak eta bai eduki bereziak egin doala, batzutan agertu diak gaur 8, bestatzutan irratian, eta beraz naiz.eus /kulturatik kanpo gelditzen dira. Eta guretzat ordo akatsa baino edo ez asmatzia. Eta kasu honetan ere harritxu zigun, egosten zaigula, oraindik ere gabizela duela 40 urteko kasetaritza moldeetan, hori da ondorioetako bat ikerketa honena, eta gure ustez, beraien, ez dakit, aurre iritzietan sartzen da ondorio hori, baina ikerketa egiteko moduak ikusi da, molde horietan naiz ez dela sartzen behintzat. Ze, ikerketa justo hori aztertzen deu. Lehengo duela 40 urteko moldeetan, ea, ze euskarazko kulturgintzaren argitalpenak zeintzu dian, eta duela 40 urte agian, bakara.net /kultura, agian bai izan ziteken garan argitaratzen den kulturako eduki guztia hor. Hala ere ez, egon gozan, duela 40 urte egineke basakan astekaria, edo gara sortu zanean ere baso zen beste astekari batzuk, eta hor argitaratuko zian. Orduan, gure ustez akats larriena du hori, eta gero ere nik uste faltan bota dela aurretiaz, kontaktoik ezeotia, jakitzeko, porque ez hori gu bakarri, seguramente beste edabide batzuk ere, beste modu batzutara funtzionatzen dugu, eta igual informazio ere galdu ingo zen beste edabide batzutan, eta guretzat izan da sorpresa, egin dala ikerketa bat gu jakin gabe ikertzen ari ziala, eta beraie jakin gabe ere agian datuak gaizkizo zela orduan. Publikoki argitaratzia horrelako txosten bat, ondorio horiekin, Gipuzkoako Foru Aldundiak lagunduta, eta gero ere ez dakigu, adibidez bertsolaritzan kasuan, Diario Baskok, gure hirukoitza publikatzen doala argitaratzen badezu, o ETBek, ETB baino gehiago argitaratzeu txosten honen arabera Diario Baskok bertsolaritza. Gero da bai, kuantitatiboa kontauta, kualitatiboa. Alegia, Diario Baskok daka informazio lokala eta agian agendan sartzen deu bere kultur eduki hori guztia. Eta Diario Baskona dana hartu desun bitxartian, guria asko kanpuan la desu. Orduan, Mikelek aipatu doan utxune edo gabezi horiek identifikatu deu, eta gero baita ere, hori ondorioetan denak poltza berian sartzia, eta esatia naizek el Correo del Diario Vasco eta Diario de Navarra bezala galgadala euskal kulturgintzan da. Ikurirutzezagu, eta gonbita ere egiten dixo guztiei, hemendik goizero, edo egunian zier, zenbat kulturgile pasatzen dian gure redakziotik, zenbat kulturgile sortzen deuen naizentzat, eta zenbat kulturgilek ere ikusten deuen naiz euren etxe bezala. Orduan, guretzako zan oso gai komplikatua, eta
eta Mikelek esan da, askotan kosta betxezaku ikustia zer egiten deun, eta bai izan da alduntze moduko bat, edo baliatu deu hori geuk ere sinestarazteko, agian akaits batzukin eta autokritikak jasotzen dugu baldin, eta datuak zuzena baldin baria, eta horretan gabiz gaina, barne baian ere estrategia bat goz hausnartzen, eta uste deu momentua dala ere bai, autokritika horiek egiteko, baina ez datu hauen gainean. Azkenik amaitzeko aipatu nahiko nuke edo kontsultatu nahiko nuke, zer espero da, orain, erantzuna irakurgai dago, naiz.eusen, zer nahiko zenukete orain? Duela hilabete batzuk, aipatu zeuenak, hipotesi baten konfirmazio izan zala txosten hau, begiratzia txosten hau. Ez deun nahi ere errekonozimenduik, badakigulako barne mailan zer egiten deun, naiz eta hau ahalduntze prozesu bat izan da, baina bai, lehengo kritikak eta historikoki egin gara naizi egotzizakon horri beste begirada batetik begiratzea datu hauek eskuartean edukita. Ze batzuentzat bai izan da, beraien esan dutena, hipotesi baten evidentzia itxosten hau. Eta hain larri eta hain argi esan deuenian hori, begirada bat ematia honi eta beste perspektiba batetik begiratzia, eta onartzia ere bai lanian bagozela. Eta guk hori nahi, gu lanian goz, guretzat kulturgintza oso garrantzitsua da. Egin deun ekitaldi guztietan egon dira euskarazko sortzaileak, bai espolioen zanean eta hor ere eskerrak eman behar dixeu euskaraz kulturgile edo musikari horiei gure alde egin zeuelako, baina torri zanean COVID pandemia ere, nahi zen aldetik musika saioak antolatu zian euskal musikariekin, eta nik uste binomio hori beti ondala presente, naizek garak hasieratik babestu dugu atortxurrok, hasieratik babestu dugu 40 minutu rock, hasieratik beste hainbat jaialdi musikarienak babestu doanak, eta esan bezala nik uste dut sortzaileekin horre oten gehala elkarlanian, kultura arloko kazetari asko dakau, esan bezala kolaboratzaile asko bai, eta nik uste dut, txosten honen nahi deu, batzuentzako evidentzia izan zen aurriko ikerketa hori, pixkat lausotu, eta beste, beste kontratxosten bat eman da, eta horiekin, ondori horiek behintzat lausotzia, eta kritika egin behar balin bareu, behintzat bi oinarri horien gainean egitea. Adi izango gera, ikerketa honek izango dituen erreakzietaz, Ane Urkiri naizeko zuzendaria eta Mikel Urdangarin naizeko kazetaria, egunon eta eskerrik asko gurera gerturatzeagatik. Zuei eskerrik asko. Informazioaren aria, Naiz Irratia. Goizeko 9:04, Gazako martxa globalean parte hartzen ari diren hainbat herrialdetako ordezkariak atxilotu dituzte, Egiptoko agintariek herrialde horretara heldu direnean eta talde sustatzailetik jakinarazi dutenez, Euskal Herritarrak daude tartean, oraingoz ez dago zehaztasun gehiagorik. Salva Badio, lagunon. Egunon, Pegi, eta egunon entzuleok. Egiptoko segurtasun iturri batek asteazkeneko azken orduan adierazi duenez, 100 pertsona atxilotu dituzte, gehienak frantziarrak, martxak 54 herrialdetako 2500 pertsona baino gehiago bildu ditu, eta Israelek 19 hilabetez Gazan egindako bombardaketa bortitz eta luzeari herritarren erantzun ez bortitza, apolitikoa eta nazioartekoa dela gogorazi dute antolatzaileek. Egiptoko atzerri ministerioak argudiatu du Gazarako mundu martxak aldez aurreko onespena lortu behar duela eta baieztatu du enbaxadetako eskaeren kanal ofizialei jarraituz bakarrik onartuko duela. Eta gurera itzulita lab sindikatuak Euskal Eskola Publikoko irakasleak lanuzte partzialetara deitu ditu gaurko 10:00 12:00 hezkuntza sailarekin lortutako akordioa aplikatzeko baliabide falta salatu dute. Labek esan bezala salatu du Eusko Jaurlaritzak ez duela beharrezko baliabiderik jarri maiatzaren 9 sinatutako akordioa ezartzeko. Sindikatuaren ustez akordioak 2028 arte aplikatzeko aukera duen arren, zenbait funtsezko
egiteko neurri abian jarri behar dira datorren ikasturtean. Hala nola, eskola orduak murrizteak, gaztetzeko plana, ordezko irakaslei udako ordainketa egitea, edota bitartekotasuna 100%tik behera jaistea. Horrek behar bezala planifikatzen ari ez diren 100 lanpostu berri sortzea dakarrela ere adierazi dute. Labek kritikatu du itunaren ezarpenean aurrera egin beharrean sailak zalantza sortu duela bat-bateko erabakiekin eta komunikazio faltarekin. Begoña Pedrosa Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuak funtzio berrien ezartzean zorrotz jokatu behar dela defendatu du, azpimarratu duenez, zenbait aldaketa aplikatu aurretik irakasleak behar bezala prestatu behar dira eta baldintza hori bete egin behar da sistemaren kalitatea bermatzeko. Labek mobilizazioarekin bat egiteko deia egin die gainerako sindikatu sinatzailei eta ohartarazi du egoera aldatzen ez bada ekintza sindikala eta bide judiziala uztartzen jarraituko dutela akordioa osorik aplikatuko dela bermatzeko. Eta egunaren nondik norakoak ere aipatuko ditugu, Oñatza Aizpuru, egunon? Egunon Pelle eta entzule guztiak, Imanol Pradalesek eta bere gobernuak urtea bete duela eta balantzea egingo dute gaur arratsaldeko 5 gobernu osoa elkartuta argazkia izango da. Gasteizko eta Nafarroako Iruñeko parlamentuetan bestalde pleno bana dugu, Gasteizen esaterako, bertan Euskal Herria Bilduk trantsizio ekologikorako Euskal Itun Soziala aurkeztuko du edo eramango du. Nafarroako parlamentuan berriz, BSH-ren inguruan, etxe bizitzaz eta pobreziaz hitz egingo dute. Gure aurrak ere badirak mobilizazioa izango da, Gasteizen arratsaldeko 5 deituta, zubiak eraikiz ikastolan aldeko hitzarmena sinatuko dute Hendaian, edota denon bizitzak erdigunean hain zuzen bere aldarrien berri emango du. Hezkuntza arloan gogoratu, labe deitutako lanuztea dela, irakaskuntza publikoan, irakasleak deituko dituzte lanuzte horretara. Eta hortik aurrera kultura arloan, Aitziber Etxeberriaren Reset eleberriaren aurkezpena izango da, konfeti BBK aretoaren aste nagusirako ekoizpen propioaren aurkezpena eta azkenik kalealdiaren nobedadeak gaur goizean ezagutuko ditugu 11:00. Hauexek gaurko kontuak, eskerrik asko Oñatz. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazorarik? Lasai ditugu momentu honetan Euskal Herriko errepideak Pegi. Ederto, eguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Barluzeak. Ostegun honetan udasasoiko eguraldiarekin jarraituko dugu eta gainera giroa egonkortu egingo da. Egun sentian oraindik Pirinio inguruan, bereziki ekialdean, ekaitz hondarren bat gera badaiteke ere, goizeko lehen orduan giro bikaina nagusituko zaigu, ostarte zabalak nagusituko dira lurralde osoan eta eguraldi eguzkitsu asko zatu halko da. Naiz eta kostaldean goizeko lehen orduetan eta hodei baxu batzuk agertuko diren. Goizean zehar hodei hauek desagertu egingo dira eta arratsaldean goi hodei fin batzuk salbu, zeruan urdina nagusituko da eta eguraldi eguzkitsu eta ederraz gozatu halko da eguna amaitu bitarte. Haizeak goizean egotik joko du, arratsaldean iparraldetik finkatuko da, temperatura minimoek eta maksimoek behera egingo dute eta bereziki Kantauriar isurialdean askoz temperatura eramangarriagoak izango dira, minimoak 15 eta 19 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak aldiz Kantauriar isurialdean 24 eta 30 gradu bitartean eta hego isurian 26 eta 34 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean eta bereziki Bizkaian emango dira, altuenak aldiz Nafarroa hegoaldean eta bereziki ekialdean. AEKA, udan ere, euskaraz eroso. Euskara ikastaro trinkoak euskaltegietan, eta azterketa ofizialak prestatzekoak ere bai. Hainbat erritmo eta aukera. Bi asteko barnetegiak eta familia barnetegiak ere bai. Informazio gehiago AEKaren euskaltegietan eta irubebikoitz.aeka.eus webgunean. Datorren ikasturteko aurrematrikula ere zabalik dago. Euskotrenek jakinarazten du. Asteburu honetan planik baduzu, Euskotren duzu. Gaueko zerbitzu bereziak larun batetan, kezkarik gabe gozatzeko. Informa zaitez ordutegiei buruz Euskotrenen webgunean edo gure aplikazioan. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria.
Goizeko 9:11 ostegun goiz honetan hoi baino beranduxiago abiatuko gara analisi mailarekin eta gaurkoa kazetarien txanda da. Gurekin daude Berriako Josu Alberdi eta baita ere eldiario.eseko Maialen Ferreira kazetaria. Egunon, zer modu zaudete? Kaixo, egunon. Ba, jakin nahi dugu, hain justu, ea bete-betean sartzeko, ea nola ikusten duzuen gazarako martxa globala, hain justu aipatu dugu, goiz honetan 4.000 lagun inguru helduko direla, bertara, Egiptora, Rafaranzko mugarantz joal izateko, eta azken orduko albistea da, Egiptoko agintariek aireportura heldu berritan, zehazki, bolondres eta militante guzti hoiek, zehazki, atxiki egin dituztela, tartean daude Euskal Herritarrak ere, baina oraingoz ez dugu zehaztasun gehiagorik. Ez dakit, Maialen, nola ikusten duzu justu Egiptoren egoera, deigarria bada, ze aldarrikatu izan du, aurre egin behar zaiola Israelek ezarritako blokeoari, baina atzo bertan esan zuten Suezko kanala itxia izango zutela, eta gaurko honetan ekintzetara ere igaro da, atxikiaz martxa globalean parte hartu nahi zuten hainbat lagun. Hori da, Egipton ikusten dut azkenen adibide bat da, non agintari batzuek edo herrialde batzuek adierazten dute Gazaren egoera eta gelditu behar dela eta Israelen genozidoa gelditu behar dela, baina hala ere traba jartzen ditu eta gaur martxa izan da, baina horrelako bake bat lortzeko edo honekin amaitzeko aukerak dituenean pausak ematera batzera bueltatzen da, azkenen ikusi eta Egiptok ere zer gertatu zen aktivisten itxasontziarekin ere Israelek gelditu zuena eta bertan baitu zituena aktivistek eta jakin ja ze botere daukon gaur egun ere Israel ez dau nahi imaginatzen dut ez da nahi horrelako errestasunak emutia eta horrelako martxa bat albidetzea, eta hori da tamalez zen ikuste dut geroz eta geroz komunitate internazionala begitxarrez ari da ikusten Israelen jarrera eta nik uste dut pixkanaka konturatzen ari dira danak hau ezinezkoa dela gure begitan pasatzea, gure begi aurrean pasatzea, baina ere nik uste dut oraindik falta dela benetazko gauzak egitea, aurrera pausuak eta benetan hau gelditzeko estrategiak sortzea, ez dakite bolondrez falta edo ez dakit zergatik den, baina oraindik asko falta da egiteko. Josu? Nik pixkat Maialenek aipatu denaren bidetik, honi erreparatzen zaio, batetik nik uste dut gertatzen ari dena salatzeko ariketa guztiak ongi etorriak direla, baina horrekin batera beti kezkaz, batetik ikusi dugulako Israelek nola erantzuten duen, bere aurkakotza jotzen duen protesta edo mugimendu ororen aurrean, eta bestetik kasu honetan Egiptoren jokatzeko moduagatik, ikusteko dago, zenbateraino Egiptoren jarrera den ere, martxa honen aurka dagolako, zenbateraino Israelek sortzen dion bildurra eta honek izan ditzaken eraginekiko kezka duelako, eta hortik aurrera, honek duena, aipatzen zuena Maialenek, hau da, honek salatzeko balio du, nazioartean badirudi, gero eta ageriagoak dela, ez hori gizarte mailan, nik uste dut gizarte mailan hasieratik esan, baina azkenengo hilabetetan argi ikusi dela, badagoela Israel egiten ari den genozidoaren aurkako jarrera irmo bat, kontua da, honek eskatzen dituela, eta askotan esaten du, politika errealera edo geopolitikara jauzi hori eginda, estatuek eta nazioarteko erakundek ere jarrera irmago bat adieraztea eta salaketa hutsetatik aratago ere neurriak hartzea, eta kasu honetan, justu, estatu batetik ikusi dugu, nola kontrako neurria datozen, Israelen aurkako jarrera ororen aurka neurriak hartzeko prest daudela, horrek ere gainerakoengan sortzen duen beldurra hor dago, estatu batuak inork ez ditu nahi kontran izan, baina honekin ikusten dut egoerak eskatzen duela, beste mugimendu batzuk egitea, eta hori da, kasu honetan martxa bada, gizarte mailatik atera den martxa bat, baina gero behar da beste hori, beste bultzada hori, eta da bultzada politiko edo nazioarteko erakunden bultzada hori.
Horrein zuzen neurri horiek ere behar dira, baina neurri horiek ere sustatzeko akaso ere balioko dute martxa hauek, horra aurrekaria badaukagu, berriki izan den askatasunaren flotilarena, nazioarteko uretan Israelek 12 aktivista atxilotu zituen, eta hoien artean esango dugu eta aipatuko dugu Rima Hassan eurodiputatua ere badagola, atxilotua egonda orain artean, hain zuzen baita ere, isolamendu zeldan izan dute Hassan, bere zeldako paretan Palestina aske idazteagatikan, eta baita ere esango dugu Tiago Avila, bera ere aislaketa zeldan egon dela, greban jartzeagatikan, gose greban jartzeagatikan, ikus dezakegu, hau esanguratsua izan da, askatasun flotilaren kasua, oihartzun handia izan du, neurri horientzako aproposa, akaso Josu? Kontu hori da, aipatzen genuena, ez da, hau da, nik uste oso baliagarria izan dela adierazteko, ez, batez ere, Gazan egiten ari den sarraskiaz, ez, genozidioaz gain, nola jokatzen duen ere, kanpotik edozein adierazpenez, egiten ari denaren edozein adierazpenen aurka, ez da, eta nola erantzun duen neurri oso gogorrekin, ez da, eta aipatzen nuena, nola, zuk aipatu duzu, ez, eurodiputatu bat atxilotu du nazioarteko uretan beste estatu batek, eta horren aurrean ez, nola erantzuten duen, nola ez duen erantzuten, esan dezakegu, Europako batasunak esaterako, ez? Hor badago, urratsak eman beharra ez, gizartetik ari dena, baina nolabait beste mota batekoak ere eskatzen dituena, ez? Goizeko 9 eta 18 dira, eta aipatuko dugu errenterian udalak eta Euskal Trenbide sareak akordia sinatu dutela topoaren bidea eraldatzeko, aldaketa hauen baitan hiriak espazio askea irabaziko du, eta udalak hau bera ere eraldatuko du. Honetaz zein herriaren egoeraren berri izateko gurekin da Aizpea Otegi errenteriako alkatea, egunon? Egunon. Topoa badirudi apur bat ezkutuan geldituko dela, edota trena ez dakit, herriaren tartetik gutxixago ikusiko dugu, ETS-erekin sinaturiko protokolo hoiek, nolako ondoriak izango ditu topoaren ibilbidearekiko? Guk espero duguna da nolabait topoaren ibilbidearen inguru guztia eraldatu ahal izatea, ezta? Azken finean, Donostialdeko metroa gauzatzeko hainbat obra joan dira egiten azken urteetan. Momentu honetan altza eta Galtzaraborda arteko trenbidearen amaiera ikusten ari gara, nolabait gure herriko auzoetako batean, Galtzarabordan hain justu egiten ari diren obrekin, eta pentsatzen dugu orain badela ja, errenterian topoak ze integrazio eduki behar duen, elkarrekin pentsatu, adostu eta erabakitzeko garaia. Eta, zuk aipatu protokolo horren bidez, nolabait konpromisoa hartu dugu bi aldeok, ETS-ek eta udalak, nolabait trenak bere ibilbide osoan zehar izan behar dituen soluzioen inguruan, erabaki edo soluzio partekatuak adostekoa, ezta? Eta beraz, protokoloak ezartzen ditu nolabait oinarriak elkarlan hori abiatzeko. Eta, elkarlan hori abiatzeko, egin duguna udal bezala izan da, gure alternatiba zein litzateken, gure naia zein litzateken dokumentu batean jaso, proiektu batean jaso, eta protokoloa sinatu genuen egun berdinean aurkeztu genion ETS-eri gure proiektua zein dan, ezta? Eta, orain espero duguna da, elkarlan horren bidez, eta protokoloak irekitzen duen, elkarlanerako espazio horren bidez, soluzioari buruz hitz egin ahal izatea eta gauzatzea espero genuke egia esan. Momentu honetan ari gara baita proiektua herritarrekin partekatzen, pentsatzen dugulako oraindik ere eragileekin eta herritarrekin landutako proiektua den arren iritzi zabalarekin partekatu eta oraindik ere hobekuntzak edo bestelako iritzi gehigarriak jasotzea interesgarria dela, eta beraz behin betiko proposamena behin herritarrekin sozializazio fase hori egindakoan edukiko genuke, baina edozein kasutan nik uste dut alternatibaren funtsa jaso dugun eta landu dugun proiektu horretan dagoela, eta gure helburua hori litzateke. Topoa integratzea, topoak eragiten dituen kalteak murriztea, eta integrazio hori aprobetxatzea edo baliatzea nolabait hiria birgaitzeko eta hiria eraldatzeko.
Horre proiektu hori okerrez banago bide berria izena du, eta bereziki nabarmendu duzue, metro karratuak irabazten direla, ez dakit estaltzearen bitartez, lurperatzea, pixkat zer nolako, zenbat metro karratu irabaziko lirateke? Bazuk aipatzen duzuna da, nolabait proiektuak jasotzen duen helburuetako bat, ez? Helburu bezala izan dugu espazio publikoa irabaztea, kalidadezko espazio publikoa, herritarrentzako egoteko, elkartzeko, elkargune gisa, ulertzen dugun espazio publikoa irabaztea, eta zehazki 39.000 metro karratu gehiago irabaziko genituzke proiektu honen bidez. Baina proiektuak bestelako helburu batzuk ere txertatzen ditu, ezta? Azkenean mugikortasun jasangarriaren aldeko apustu garbia egiten du, eta ia 2 kilometro bidegorri ere irabazten ditugu. Mugikortasunaren alde ere irisgarritasunean, apustu sendoa egiten da, azkenean pentsatzen dugulako topoak alik eta jende gehienarentzat irisgarri izan behar duela, eta aldi berean dagoeneko herrian daukagun igogailuen sarea osatzeko 6 igogailu berri gehiago gehitzen ditugu. Bestetik hori zarata da nolabait gaur egun topoak ere eragiten duen inpaktu nagusienetariko bat, eta gainera kontutan hartuta, behin Galtzarabordako obrak amaituta, topoaren maiztasuna bikoiztu egingo dela, zarata gutxitzeko ere bi eratako proposamenak egiten ditugu, zonaldearen arabera, eremu baterako enkapsulatzea proposatzen dugu, beste eremu baterako apantailatzea edo pantailak jartzea, eta bestetik pixkat intermodalitatea sustatzeko asmoz ere proiektuak aurre ikusten du aparkaleku handi bat. Orduan, egia da, esan bezala, proiektuak bilatzen du nolabait topoa integratzea, eta integrazio hori lortzearekin batera, helburu horiek guztiak txertatu eta hiri eraldaketa garrantzitsu bat, hemendik 10 urtetara proiektua gauzatuta baldin badago, uste dugu errenteriak beste itxura bat edukiko duela. Ikusi dugu, Galtzarabordaren bueltan marrazki eta infografia batzuk ere kaleratu direla, baina akaso eremu konplexuagoa izan daitekena, okurritzen zait, izan daitekela errenteriako erdiguneko geltokia, bertan badelako garaje batzuk badaude, errepide bat ere zeharkatu egiten du topoaren bidea, ez dakite, eremu horretan zer aurre ikusi da. Bai, nik uste dut badaudela bi eremu eraldaketa handi bat jasaten dutenak, eta horiek dira bai Galtzarabordako estazioaren eremua eta bai Gaztaino erdiguneko eremua. Bi eremu horietan, urteak daramatzate bertako bizilagunek nolait topoaren inpaktu askotarikoak pairatzen, eta hor bai planteatzen dira bi eremu horien eraldaketa erabatekoa, eta bi eremu horietan desagertu egiten da trenbidea. Eta besteak beste espazio publiko ikaragarria irabazten da, trenbidea estalita geratzen dalako, ezta? Eta trenbidea estaltzeak berarekin dakar, gainkaldean, esan bezala jendearentzako espazioa berreskuratzea, parkeak habilitatzea, bidegorriak, azkenean dioguna, ez, jendearentzako espazioa. Eta, horiek dira ulertzen dugu lehentasunezko eremuak, alde batetik Galtzarabordako obrekin, lehendik ere dagoeneko zegoen arrakala ikaragarria handitu delako, eta bizilagunek behin eta berriz, adierazi dute beraien kexa eta soluzio integral baten beharra, eta zentzu horretan guk bat egiten dugu bizilagunek urteetan eskatu dutenarekin, eta bestetik, Gaztaino erdiguneak dauka paso a nivel bat. Nolabait ETS-ek ezabatzeko obligazioa duena, are gehiago, trenaren maiztasunak bikoiztuko direla kontutan hartuta. Orduan, bi eremu horiek dira nolabait interbentzio integralenak izango lituzketenak, eta badago parte sensible bat dala bi estazioen arteko eremua, nolabait gaur egungo trenbidea bere horretan mantenduko litzateke, egiten duguna da, edo gure proposamena litzatekena da, alde batetik enkapsulatzea zarata gutxitzeko, garrantzitsua iruditzen zaiguna, proposatzen dugu baita trenbidearen azpialdea gaur egun nahiko degradatuki, estalita dagoena, espazio publiko gisa, beste modu batera antolatzea, irekitzea, permeabilidadea areagotzea eta bar, eta hirugarren proposamen bat gehitzen diogu tarte horri, eta da enkapsulatutako trenbidearen gainean bidegorri bat eraikitzea. Hau da, diot,
nolabait proposamenik sensibleena, bueno, ba, inguruan bizi diren herritarrentzako aldaketa garrantzitsua delako, eta, bueno, beraiekin dagoeneko bilera bat egin genuen pasaden astean, geratu gara proposamena pixka bat zehatzago eta detaileago lantzeko, eta, bueno, ba, ikusiko dugu proposamen hori bere osotasunean gauzatzeko baldintzak ditugun, edo retizentziak dauden, ez? Orduan, bueno, hor uste dugu herritarrekin elkarrizketa bat zabaldu behar dela, dagoeneko zabalduta dagoena, eta ikusiko dugu elkarrizketa horrek zer ematen duen. Gizartearentzat ere ondorio handietako bat izango da, maiztasunen bikoizte hori. Ezakit, hori nola lortuko da? Zegongo espazio gehiago egongo da tren gehiagori harrera egiteko errenteriako geltokira bitarte edo? Bueno, kontua da metroaren, ez, aipatzen dugun Donostialdeko metroaren obren baitan, nolabait altza galtzara bordan egiten ari diren obrekin, dagoeneko galtzara bordara bitarte oraintxe egiten ari diren obra horiekin posible da dagoeneko maiztasuna bikoiztea, bai? Horrek ez dakar berarekin, maiztasuna bikoizteak ez dakar berarekin errenterian nolabait bestelako obrarik egin behar izatea trenaren ikuspegitik. Gu proposatzen ari garena da, bueno, trenaren inpaktua nolabait murriztu egin behar dela eta trena gure herrian beste modu batera integratu behar dela, ez? Baina galtzara bordara bitarte egiten ari diren obrekin, horiek bukatutakoan dagoeneko posible izango da maiztasun bikoitza martxan jartzea. Baitare egun hauetan ere ikusi ahal izan ditugu lanak Aldigirietako trenaren bueltan, berezekin Nafarroako etorbidan, hor ondea makinak eta baude, abiadura handiko trena dela eta okerrez banago, ezakit lan hauek ere nolako eragina dute herrian? Ez dakitze lanei buruz ari zaren, Nafarro etorbidean? Bai, ikusten da gaintxurizketako biderantz joateko. Horre, ondea makina batzuk daude duela hilabete batzuetatik. Hirugarren aria, bale, Nafarro etorbidean, bai, Gabierro eta Lartzabal inguru horretan, bai, hirugarren ariarekin lotutako obrak dira, aspaldi ari dira obretan, eta, bueno, beraien martxa daramate, egia da trafikoaren antolaketarekin lotutako, bueno, eragozpenak izaten direla, baina, bueno, ba, obrak horrela izaten dira eta momenturen batean amaituko dira. Bai. Etxe bizitza bera ere aipatu nahi dugu, errenteria izan zelako tentsio eremu izendapena jaso zuen lehenbiziko Herri Euskal Autonomi Erkidegoan, igaro dira hilabete batzuk, ondorioak eta nola joan dira, baina bereziki ezakit ondorio horiek edo kamutsak izan daitezkeen, oraindik ez direlako etxe bizitzen prezioen irizpide horiek ezarri? Bai, pena da. Egia esan izan dugu, ez? Pena dugula, bueno, guk udal gisa gure lanak egin ondoren eta ez eskatzen zitzaigun tramitazio osoa egin ondoren eta bueno, hilabeteetako lanaren ondoren behin eremutentzionatuaren izendapena formalki eta ofizialki lortutakoan, bueno, legeak berak eskatzen zituen tresnak habilitatuta ez egotea, ez? Eta horrek berarekin zer dakar? Eremutentzionatuaren izendapenak berarekin zekartzan hainbat mekanismo ezin izan direla aktibatu, ez? Orduan eskatzen zaigunean, ez, balorazio bat egiteko, bueno, eremutentzionatuaren implementazioak ekarri duenari buruz, esan beharra daukagu alde batetik, bueno, uste dugula oraindik denbora gutxi pasa dela, balorazioak egiten jarduteko, baina bestetik ere nola baloratuko dugu tresna bat bere osotasunean aplikatzeko aukerarik izan ez badugu oraindik, ez? Ez da oso justoa ere tresnari bere osotasunean implementatzeko aukerarik eman ez bazaio, bueno, erdibideko balorazio bat egitea. Esan dute, iragarri dute, uztailerako iritsiko dela, egia da iragarpenak entzuten ohituta gaudela, eta, bueno, esan dezakedana da, espero dugula behingoagatik uztaileko data hori behin betikoa izatea, horrek ekarriko lukelako eremutentzionatuaren mekanismo guztiak bere osotasunean aplikatu ahal izatea, eta orduan baitzegin ahal izango dugu nolabait inpaktu ez? Benetan, eremutentzionatuaren izendapenak ekarri dituen onurez edo eragin dituen mugimendu edo aldaketez. Bitartean, zaila zaigu horri buruz hitz egitea, naiz eta egia den, badaukagula nolabait etxegintzaren esparruan lan egiten dutenen horrelako lehen inpresio bat,
guretzako positiboa dena, eta beraiek diote nolabait bai neurri honek eta bai bestelako hartu ditugun bestelako neurri batzuk, besteak beste, adibidez etxebizitza turistikoen inguruko moratoriak eta nolabait eragin dutela inbertsoren interes falta bat errenterian saltzen diren etxeengatik, ez? Eta horrek berarekin ekarri duena da etxe nolabait herrian bizi nahi duten gazteek eta familiek etxe horiek eskuratu ahal izatea, eta hori guretzako oso berri pozgarria da. Benetan, behin eta berriz diogu, ez, etxeek nolabait espekulaziotik kanpo egon behar dutela, oinarrizko ondasuna direla, bizitzeko ezinbesteko elementu bat direla, eta beraz, espekulazioaren eremutik aldendu eta familientzako edo gazteentzako lehen gai eskuragarri bihurtzea guretzat ezinbestekoa da. Hain zuzen, etxe bizitzaren bueltan, berriki jakin dugu, Eusko Jaurlaritzak hainbat lege eraldatuko dituen lege proposamena aurkeztu duela, eta horren baitan, bereziki titularrak heltzen ari den neurria bada, horre etxe bizitza babestuaren ehunekoa jaitsi egingo dela, 75%tik 60%ra, ezakit errenteriaren kasuan, neurri hori nolako eragina izan dezake, edo nola ikusten duzu halako proposamen bat? Egia da, proposamen hori ere, oraindik ez dugu ezagutzen, ez dugu idatzizko testurik ezagutzen, eta ikusi egin beharko genuke zehaztasunez zer dan proposatzen duena, eta ez dugu aukerarik izan ere, gure udalerrian horrek ze inpaktu eukiko luken aztertzeko, ezta? Baina printzipioz ez dirudi berri ona. Esan nahi dudana da, esan eta esan ari gara, etxe bizitzaren parke publikoa handitu behar dugula, bikoiztu egin dira azken urteetan etxe bizitza publikoaren eskatzaileak, eta orduan zaila dirudi nolabait premia hori asetzeko baldintzak sortuko ditugula pentsatzea, injustu erreserba hori mugatzen baldin badugu, ez? Eta beste alde egon da, ez, horrelako enbite bat edo sailburuarena esan ez, nahi badute alkateek, ez, manten dezatela erreserba 175ean. Gertatzen dana da, horrelakoek ez daukatela rekorrido handirik, ez, legez 160ra jaisten baldin bada erreserba, nork eukiko du nahikoa gaitasun, ez, bestelako erreserba bat negoziatzekoa, ez, eta sensazioa berriz ere legeak egiteko eskumenak Eusko Jaurlaritzak ditu, baina azkenean 160ko erreserba hori 175ekoa izan dadin alegina egiteko ardura udalon gain jartzen da, ez, eta uste dut, nahikoa ardura jartzen dela gure gain, udalon gain etxe bizitzaren esparruan, azkenean eskumenak nagusiki eta batez ere baliabideak Eusko Jaurlaritzaren gain daudenean, ez? Azken egun hauetan ere gaurkotasunaren fokua errenterian ere bada, bidaia agentzia baten iruzurra, 60 bat lagun, bidaia eta dirurik gabe gelditu da, kaltetuek gutxiko arabera 50.000 bat euro galdu dituzte, ezakit udalaren rola auzi honetan zein da? Lehenik eta behin, elkartasuna adieraztea, pertsona eta familia hauekin guztiekin, dirua galdu dutelako, eta ikusiko dugu berreskuratzeko aukera duten, baina horretaz harago pentsatze dut asmo, amets eta gauza asko gelditu direla aurre airean, ezta. Guk egia esan duela oso gutxi jakin dugu honen berri, praktikamente bidaia agentzia izteko agindua eman dutenean, eta gerora jakin dugu pasaden urtetik badirela salaketak, orduan, ez dakigu oso ondo zergatik behar izan den hainbeste denbora, nolabait bidaia agentzia honen aurkako neurriak hartzeko, ze bitarte honetan guztian, pentsa ez, urtebeteko jardunean, asko eta asko izan dira, nolabait, nolabait harreman desegoki, ez, eta fraude horretan erori direnak, ez dakigu oso ondo zergatik behar izan den hainbeste denbora esku hartzeko, edo zen kasutan guk eskualde mailan, eskualdeko 4 udalerrion artean kontsumo bulego bat daukagu, zerbitzu hori herritar guztientzako irekita dago noski, egia da kontsumo bulegoaren lana batez ere bitartekaritza dela, eta fraudea dagoenean salaketa jartzea izaten da soluziorik onena, baina edo zein kasutan adieraztea kontsumo bulegoak
bere ateak zabalik dituela noski bidaia agentzia honekin harremana eduki duen edonorentzat eta aholkularitza behintzat eta ze urrats egin ditzakeen informazioa eskuratzeko behintzat noski zerbitzua hor dagoela eta erabil dezala, ez? Guzti hauekin gelditzen gara, Izpia Otegi, Errenteriako alkatea, eskerrik asko goiz honetan gurera gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Goizeko 10:25 gutxi dira eta aipatuko dugu bereziki etxe bizitzen bueltako irizpide hori edota indizea zehazki albistea ere izan badelako Isabel Rodríguez, Espainiar Estatuko etxe bizitza ministroak ere presio ere sartu omen diola Euskal Autonomia Erkidegoko foru aldundiei eta ez dakit, beti aipatzen dugu, etxeko lanak egiteke daudela eta ez dakit nola ikusten duzu, afera, Josu? Nik uste dut, batetik, hori da, Izpia izan duenaren bidetik, hori ez, nola jada, izendapena lortu duzun, tentsio gune izendapena lortu duzun, eta oraindik etzaren gai, naiz eta legea aspaldiindarrean egon, naiz eta zuk aitortza guztiak izan, nola ezaren gai legea martxan jartzeko, ezta? Ez dakit, honen oinarrira jotzeko ez den atzeratz egin behar etxebizitza legearen inguruko eztabaida hartara guztira, ez? Nola, bere garaian, Eusko Jaurlaritzan bertan, ez? Eta, bi bazkideen artean sortu zituen tentsioak, ez? Lege honek, eskumenen arlotik, baina batez ere bazuelako egin batean guzti du lotura honekin guztiarekin, ez? PSE edo PSOE ikusten zuen, ez? Hau zela jorratu beharreko bidea eta etxebizitza legearekin ez zuen bat egiten EAJak, ez? Zenbateraino eragiten duen, ez baita ere, gero horrek, neurriak martxan jartzen hasteko, ez? Lehentasuna emateko, ez emateko, hori beraiek bakarrik dakite, ez? Baina nik uste dut kontuan izan beharreko elementua dela, ez? Pena badelako martxan izan, eta nik uste dut jada udal gehienek ikusi dutela, hau dela bidea, eta ari direla urratsak egiten, ez? Nik uste dut Denis Itxaso azken hilabetetan herri ikusi du, ez? Tentsio eremu izendapenak ontzat ematen, eta pena da, ez? Nik uste dut beharrezkoa denean, eta gainera orain badakigu ez etxebizitzarekin zer gertatzen denez, uda garaia iristen denean, alako neurrien sai egon beharra ez oraindik, benetan martxan jartzeko, jada pres beharko lukeena. Maialen, zure iritziare jakin nahi dugu, hor Pazientzia estrategikoa edo beharko da. Bai, beti. Nik uste dut azkenen orain ari direla esaten ez, burbuja inmobiliarearen atean gaudela, nik uste dut burbuja inmobiliarea hori jadagola, jadanik eta herritarrak asko sumatu dute ez, nik uste dut azkenen Josuk esan duen moduan, tentsioguneak esartzen ari dira herrietan, pausuak ematen ari dira, baina benetan somatzen ari da, edo jendeak somatzen ari da, errenteriako kasuan adibidez ez, zenbat pertsona fan dira Donostitik, errenteria etxebizitza arazoengatik. Eta ez bakarrik errenteria, Donostialde guztian, Bizkaian ere somatzen ari gara, ez? Eta nik uste dut azkenen beharrezkoak direla neurri zehatzak, baina eta ez bakarrik tentsio gunetan, ez? Nik uste dut betik esaten duguna, baina ez da hain zaila den lortzea, ez? Alkilerren topeak jartzea eta etxebizitzen prezioak ere, ez? Nik uste dute Espainia mailan goraipatzen zuten Euskadiko legea, ez, non etxe ofizialak ezin zirela saldu merkatutik baino gorakago, baina hala ere horrek ez dau konpontzen arazoa, ez? Eta nik uste dut azkenen hemen etxebizitza publikoak beharrezkoak direla, baina hala ere etxebizitza publikoak oso garesti daude. Hortaz, etxebizitza publikoan lortzea ez dago esaten, ez dozunik, edo ez dago ahalbidetzen, etxebizitza bat edukitzea, eta hor arazo larri bat dago, ez? Nik uste dut azkenen neurriak beharrezkoak dira, eta ja berandu goi ez tamalez. Etxe bizitzare aipatuta guztiz bestelako kontu bat aipatuko dugu, egurrari buruz hitz egin beharra dugu. Egur loteak eskatzeko epea zabaldu du Altsasuko udalak, eskaerak egiteko epea ekaina bukaera bitarte egongo da zabalik, hilaren 30 ere eskatu daitezke, baina aurtengo egur loteak eskatzeko prozesuak aldaketak izango ditu Zalba.
Izan ere, udalak berak bidalitako inkesta batek ondorioztatu du eskatzaileek egurlote horiek hartzeko zailtasunak dituztela. Urrun eta iristeko zailak diren lekuetan kokatuta daudelako, beraz, istripuak izateko arrisku handia zegoen orduan. Udalak enpresa baten esku utzi du hortaz, egurren mozketa eta banaketa. Marmolazpin egurrak eskuratzeko aukera egongo da, edo eskatzaileak aldez aurretik adierazitako tokian ere, gehienez, 50 egur sorta eskatu daitezke eta eguraldi ona bidelagun abuztuaren 30 arte banatzeko aukera egongo da. Parte hartzeko hainbat baldintza bete behar dira, hala nola biztanleen udal erroldan 3 urteko aitzintasuna izatea eta urtean gutxienez 9 hilabetez jarraian udalerrian bizitzea. Onartuko dugu albiste honen berri eta eraldaketa honen berri izan dugula iritzi artikulu baten bitartez, Noticias de Navarra egunkarian argitaraturiko iritzi artikuluaren bueltan, esango dugu, honen lerrogura badela, seguimos perdiendo servicios y derechos, eta hau idatzi du Asier Arrizabalagak. Egunon, Asier? Egunon. Bueno, salatu duzu, iritzi artikuluan, galdu, egin dituzutela eskubideak egurraren baitan, baina bereziki, hasteko, jakin nahi dugu, nola funtzionatzen du loten sistemak? Orain artean, nola funtzionatzen zuen sistema honek, pertsona batek nola zeukan eskubidea egurra jaso ahal izateko eta ordaindu egiten zen egur hori jasotzegatikan? Bai, ni uste, epaitzak urteetan aldatu joan dira nola egin diren modua, baina azken urteetan bakoitzak bere egurra egiten genuen, mendira joan, zoitza bota, moztu eta etxera eraman. Zegoen 150 tope bat, apuntatzen ginen udaletxean, eta udaletxeak egiten zuen sorteo moduko bat, eta orduan ja ematen zituen. Horreintzen genuen 20 euroko tasa, eta orduan azkenean oso errentablea egiten zen energi berriztagarria bat genuen herrian. Eta orain kontrakoan lote horiek murriztu dituzte eta prezioak asko igute. Zenbat eurotaraino igo da? Pues eguain tonelada uste zegoela 55 eurotan eta tasa berdin. Orduan igual igo da 300 euro lotea. Eta ez hori bakarrik azkenan ere bai prezioa, ordaindu barzai ere bai langilei. Baina hala ere gure kezka gehiena dira lotegin murrizketak. Zeren ez dugu ulertzen nola energi berriztagarri bat izan da eta herriko egurra izan da, nola udaletxeak ez duen hau sustatzen. Azkenean, eren bat jaitsi du, bi eren jaitsi ditu, orain bakarrik eren bat jasoko du egur sorta. Eta ezagit, hori udalak nolatan argudiatzen du, akaso egon daiteken bota daitezken zuaitz faltagatik, akaso edo zerk eragin du udalaren irizpidearen aldaketa? Hori ez da, udalak egiten ditu baso aprobetxamenduak, baso lantegiak orduan, herriak egurra badu saltzeko, herriak du egurra herritarrentzako. Orduan hori dauka zentzurik. Igual akaso tokia zaiak direla esaten dute edo, baina hala ere herria handia da eta toki ezberdinak daude eta bila dezakete toki aksesibleagoak edo egin dezakete pista edo egin dezakete infrastruktura herritarrok gure egur sorta jasotzeko. Eta hemen iritzi artikuluan ere aipatzen duzu rol propio ero badaukate ATP denbora nagusiz nekazariak ere badirenak, ez dakit hau zer da, lehentasuna izateko bide bat egur loteak jasotzeko unean edo eta herritar orok eskubide berdina du lotea eskuratu ahal izateko? Ez, egurra jasotzeko dena daukagu eskubide berdina. ATP-arena ziren belardien komunalak, azkenean 10 urtetan behin banatzen dira, eta justo pasain urtean banatu ziren, eta reparto hortan bakarrik ATP-entzat banatu zituzten. Eta ni ez nago ATP-en kontra, baina esan behar da, altsasun daudela abeltzain txiki eta ertain asko, eta jarduera hortan ez badiozu laguntzen, ez badiozu belardi gehiagoek ematen, zaila dela ezitzea, eta handitzea. Akaso, ezakit, kaletarra garen ontzat, hemen, atentzioa ditzen diguna da, bai egurra bera, edota bai belardiak berak, ere, zerbitzu publikoa direla, ezakit, gizarteak kontzientzia badu, honetaz?
ez dakit kontzientzia duen edo ez, baina azkenean mendia herriarena da, belardiak herriarena da, eta herritarrok badugu erabiltzeko eskubidea, eta beti izan dugu, eta jarraitu behar dugu eskubide hori izaten, azkenean gure mendia da, eta guk guretzat baliabide berriztagarri eta berde bada, eta erabiltzeko izan dugun aukera bezala jarraitu behar dugu aukera hori izaten. Eta jakin nahi dugu, baita ere, iritzi artikulua argitaratu ostean egon da erreakziorik edo jaso duzu erantzunik? Herrian idatzi diate, hitz egin dugu, jendea bat egone bago jendea haserre aldaketa honekin, beste jende bat igual leno tresna ez duenik orain egurra jaso dezake, eta ni, udaletxeari egiten dioan eskaera izango zen, egin duten sistema mantendu, baino lehen zegoena ere bai. Bi sistema jarraitu orduan, tresnak ditugunok jarraituko dugu gure egurra egiten, eta tresnak ez dutenak egin dezakete egurra. Eta energi berriztagarri hau sustatu. Adi ongo era, gertatzen dena, ze aldaketarik edo badagoen, Asier Arrizabalaga, esker mila, goiz honetan gurean izategatik. Venga, zuei. Partekatuko dugu, aipagai hau ere, ezakit, jakin nahi dut, Maialen eta Josu, ea ze puntutan gelditzen zaizuen egurraren lotearena, baina egia dizor kaletarrak garen ontzat, egurraren beharra ere izaten da, eta ubera ere, Asierrek argi azaldu digun bezala, zerbitzu publiko bat ere bada, Maialen? Hori da, niri oso urrutiko ez da dute azkenen egurraren afera, baina egia da zerbitzu publikoa dela eta artikulua irakurrita eta berari entzun da, nik somatzen dut uste dut azkenen enpresa handiagoak gero eta handiagoak izango direla eta nik uste dut nekazaritza tradizionala hor desagertzeko arriskuan edo behintzat egoera latzagoan uzten dagoela, nik uste dut azkenen horrelako murrizketak ere egitea, ez dakit zergaitik datorren, eta azkenen horrelako neurriak hartzea tamalez, gaur altsasun da, baina behar bada beste herri askotara eda daiteke, eta hor arazo larri bat izango litzateke nekasarintzat. Eta Josu, zuk zer diozu? Nik gaia gehiagi ezagutu gabe, eta errealitate hori zehazki zein den jakin gabe, ez dakitzen bateraino, aipatzen zuen Asierrek, aitzakian edo arrazoien artean, ezen bateraino on daiteken segurtasunarena, hau da, iristeko, egur hori lortzeko, makinaria erabili beharrak, ez dakit, azkenen urtetan arazoak eman dituen, ez dituen eman, eta hortik agian ulertuko nuke neurriak hartzea, ez? Hau da, herritarrek hartu beharrean egur hori, nolabait, enpresa baten eskutzi, eta gero udalak bere gain hartzea, ez? Ez dakit kostu hori, edo behintzat, bitartekaritza lan horren kostuaren zati bat, ez? Baina horrek ez dukentzen, aipatu duen beste arazoa, ez? Berak aipatzen arazo nagusia, ez? Hau da, lortu dezakezun egur horren murrizketa, ez? Hau da, 230 loteatik 50era, horrek zure erabiltzen duzun egur kopuruan duen eragina, ez? Eta lor dezakezun horrek ere poltsikoan eragin baduelako herritarrentzat, ez? Eta gero bestea, belardienean ere, nik uste dut antzerako zerbait gertatzen dela, ez? Segurazki eginda enpresen edo horretara osorik dedikatzen direnen aldeko apustu bat, baina horrekera berean guztan ditu, ganadua izan ditzakeen edo animalia izan ditzakeen partikular horientzako arazoak sor ditzake, ez? Zenbaten haino ez neurtu behar diren edo nolai balantza batean jarri behar diren bi elementu horiek. Gaurko analisi maila borobiltzeko ere adi egon beharra dugu Belateko tuneletara, bertan lanetan dabilen Serbinabar enpresaren Iruñeko egoitza miatu zuten Guardia Zibilen ustelkeriaren aurkako alorreko agentek astearte honetan, Abalos auziarekin loturiko ikerketa dela esan dute iturri judizialek, eta hori dela eta Belateko obren esleipenari buruz zupenek ere ikerketa batzordea sortzeko eskaria burutu du Nafarroko parlamentuan. Oinatzaizburu. Akziona eta OSES enpresarekin batera, Serbinabarrek osatzen du Belateko tunela egiteko UTEA. Espainiako Auzitegi Goreneko epaileak aginduta 6 orduz egon zen Guardia Zibila Iruñeko Serbinabarreko bulegoan. Serbinabar 2000 SL enpresaren jabea, Antxon Alonso enpresaburu Elgoibartarra da, eta
Koldo Garziarekin lotu izan dute ikerketa askok. Koldo Garzia ikerketa judiziala ezberdinetan dago sartuta, Santos Zerdan PSOEko antolakuntza idazkari eta Nafarroako diputatuarekin batera. Iruñako erregistroa Valentzian Jose Luis Abalosen etxebizitzan egindako momentu eta egun berean izan da. Hala Kristina Ibarrola UPNeko buruak Belateko tuneleko lanen esleipenaren bueltan irregulartasunak egon daitezkela eta salaketa jarri zuen pasaden irailean, eta horren arte gauza gutxi jakin da. UPNeko buruak esleipena ezbaian egon eta horren arte atzera bote dutela edozein ikerketa salatu du. Modu hortan gogoratu du kontratazio mailaren agerraldia ez zutela onartu eta kritikatu du Txibitek ez duela gaia zinolako azalpenik eman. Y dada la gravedad de los hechos, es urgente que María Chivite dé explicaciones. Gaineratu du Zerbina Barreko Antxon Alonso 10 aldiz elkartu zela Nafarroako gobernuarekin eta Txibiterekin aurrez aurre 4 bider. Ikerketa batzordea eskatu du Ibarrolak eta Espainiako Auzitegi Gorenean akusazio partikular gisa aurkeztuko dela. Amparo López Nafarroako antolakuntza sailburuak informazio horiek gaitzetsi ditu. No nos consta como gobierno de Navarra nada más allá que una actuación impecable. Belateko lanen esleipena kritikatu gintzen Comptosen kontuen ganberak 2024ko txostenean gardentasuna eta berdintasuna etzela bermatu esan zuen eta gomendioak eman hori gerta etzedin. Saltxa ederra badago eta hain justu Euskal Herrian ere badauzka Abalos edo Koldo auziak bere ertzak esango dugu. Nafarroako Zerbinabar enpresaren Iruñeko egoitza ez ezik, Bizkaian ere, Koldo eta Abalos auziarekin loturiko txoko batzuk ere, miatu dituela Guardia Zibilak, eta guzti honen baitan gaurkotasun politikora ekarriaz, irudi esanguratsu bat ere izan zen atzokoa, Antena 3 telebista kateak nabarmendu zuena, hain justu fokuan dago Santos Zerdan Alderdi Sozialistako antolakuntza idazkaria, eta bereziki nabarmendu zuten nola hasieran Pedro Sánchez agurtu berzu, baina azkenean paso egin zula, eta Bizkarrean bertan kolpetxo bat ere eman ziola Patxi Lópezi, eta azkenean bi hauek arraro edo gaizki begiratu omen zutela. Ez dakit, oraingoz behintzat susmoak nagusiak badira, bai Santos Zerdan, bai Koldoren baitan, edota baita ere Abalosen baitan, atzokoan ere, atzo edo ez, duela egun pare bat ere, bere etxea miatu zuten, eta ez dakit, jakin nahi dut, nola ikusten duzuen auzi hau, ea zerbait aterako ote den bertatik, aurre ikusten da ustelkeria kasuren bat edo gongo den, edo zuek nola ikusten duzu afera, Josu? Nik uste dut, nola esan ez, PSOEren edo Espainiako gobernuaren inguruaren hor dauden kasu guztien artean agian hau dela, Koldo auzia dela nolabait, funtse gehien edo nabari zaiona, ikusiko dugu, zer ematen duen, baina batez ere justu honekin batera iritsi delako, atzo jakiten zen informazio hori guztia, Koldo berak grabatutako zenbait elkarrizketetan, Santos Zerdan bera ageri dela, hor izan ote ziren edo ziren izan nolabaiteko komisio batzuk edo hor badaude nolabait, Santos Zerdan hasiera batean duela hilabete batzuk egon zela, foku mediatiko horretan desagertu zen, eta orain berriro agertu da foku horretan, eta gain hori, zadira bezala, hori bain eskuinarentzat ere karamelua da, Zerdan horregotea, eta bai, kasu honetan, Espainiara begira, Espainian gauza daude bezala, PSOEko antolakuntza idazkaria denean, baina era berean, UPNek ere baliatu dezake hau, hau da, Santos Zerdan PSN oso pertsona garrantzitsua da, izan da, eta Txibiterekin, Txibiteren oso gertukoa, eta honek, epaitegitan izan dezaken azaratago ere, politika arloan ere zer esan emango duela datorren egunetan. Maialen? Bai, nik iturri batzuk daukate Madrilen gobernuaren inguruan, eta esaten ari direna, edo euren artean nahi dutena da alde batetik pazientzia aukitzia,
eta oraindik ez dutela ezagutzen informe hori, sekretu sumari dagoelako, ez, eta bueno, eurak esaten dute, behar bada izango dela ukoren interpretazio txar bat, ez? Bueno, hori da baliatuko dutena, edo behintzat aitzakiz hartuz, nik uste dut oso esanguratsua dala, PSOEk, bueno, Santos Zerdanekin atzo egin zuen komunikatua, ez? Esan ez, bueno, bere alde egiten zutela, hori Abalosekin ez zan gertatu, baina ala ere nik uste dute hemen konbertsazio batzuk egon zirela hori argi esan dezakegu, eta hor Nafarroaren obra publiko batzuk egongo direla, ez? Eta azkenen, bueno, bakarrik gazetariok egin dezakeguna da dana jarraitu ondo miatzatu, zer dagoen horren atzean, baina honek nik uste dute Pedro Sánchezen gobernuari kalte egingo diola, ez bakarrik UPN-etik, baizik eta PP-tik, eta baita ere, igual alderdi barrutik ere, horrelako kritikak egongo direla, eta normala da, ez? Esaten dutena da pazientzia ukitzia, oraindik ez dakitela ezer, baina susmoa hor dago, ez? Eta azkenen ustelkeria edo horrelako bueno, horrelako kasuetako ustez egoten baldin bada, hor ja azkenen desprestigio bat sortarazten dau, eta hor bueno, arazoak eukiko duten ikusten dut. Hain zuzen, une honetan eldiario.eseko lerroburu nagusia da, Guardia Zibilak, auzitegi gorenari Santos Zerdanen grabazioak eman dizkiola, eta honen baitan, inputazioaren mugan gelditzen dela, PSOEko kidea, ez dakit, auzi honen albo politikoan, ez dakit, demagun, Santos Zerdan guztiz auzipetzen baldin badute, ikusita pertsona hau ere aingertuko izan dela Pedro Sánchezen gandik, aurre ikusten duzu akaso legegintzaldia lertuko litzatekela, eta agian Pedro Sánchezek estrategia gisa hauteskundak aurreratuko dituela, Maialen? Edo pazientzia eskatu behar dugu honetarako da. Katzia, bueno, hori egia baldin bada eta inputatua baldin bada, eurak eskatuko dutena da Santos Zerdanen dimisioa, baina hala ere ez dakit, ez dut ikusten, ez, Pedro Sánchez bere, bueno, legislatura honi hain era erraxo baten, ez, uko egitea, ez dakite behar bada saiatuko da esaten, berak ez zekiela ez, eta bueno, hemengoak, bueno, ikusten dugu, ez, nik uste Santos Zerdanen agerraldia egingo duela gaur, adibidez ez da gertu kongresuan, bere aulkia utxik dago, eta agerraldia egingo du, eta hor jakingo dugu, ez? Nik uste saiatuko direla esanez, interpretazio txar bat izan dela, eta azkenen konbertsazio batzuk egon direla, koldo grabatutako konbertsazioak, baina horrek ez dago esan nahi ustelkeria kasu baten barruan dagoela Santos Zerdan. Hala ere, ez dakitzelan frogatuko duten hau, ez? Azkenen, gauza larria da. Josu? Nik uste dut, pixkataian, bere izteatik, ez, fiskalaren kasuarekin nik uste dut, karo, honetan nolabait badaude susmo batzuk, susmo errealago batzuk, esan dezakegu, ez diot Zerdan bera, ez, inputatzeko modukoak diren edo ez, baizik eta nolabait, bestela, auziaren inguruan delituren bat egon daitekenarena, ez, eta hor, badaude zantzu batzuk, gero zenbateraino, ez, Zerdan bera implikatuta dagoen, beste kontu bada, ez, baina, karo, horrek zikintzen du, nik uste dut, bastante, nahiko gehiago zikintzen duela, auzia eta horrek duen eragin politikoa, ez? Kasu honetan, PSOEk aurrerago ikusten bada inputazio bat iristen dela edo zerbait publiko egiten dela, nolabait Zerdan tokionean usten ez duena, ez? Hor utziko dugu, agian erabakiren bat hartu dezakela, ez? Nik horregatik bereiziko nuke nolabait fiskalaren kasuarekin, fiskalak berak zer egingo duen jakin gabe, fiskal nagusiak, baina uste dut, karo, honek beste konotazio politiko batzuk izan ditzakela, ez? Ikusi beharko dugu, orduan zer gertatzen den, eta bereziki ere nork esango luke, halako garrantzia izango zukeen ikan belateko tunelak. Goizeko 10:00 heltzear daude, Maialen Ferreira eta Josu Alberdi, mila esker goizonetan gurean izategatik. Eskerrik asko, dago.
Goizeko 10 dira, ongi etorri naiz irratira entzule. Santos Zerdanek legez kanpoko komisioekin zerikusia duela azalarazi du grabazio batek, hainbat hedabideren arabera, obra publikoen legez kanpoko esleipenen bitartez jasotako komisioak egon daitezke honen atzean. Aritz Santa Maria, egunon? Egunon Pegi, egunon entzuleok, Guardia Zibilaren uko unitateak eskuratu ditu grabazio horiek eta Santos Zerdan entzuten da Abalosekin eta Koldo Garziarekin hizketan. Hainbat enpresak zor dieten dirua izpide. Guztira zorra 400.000 eurokoa ingurukoa litzateke, ikertzaileen arabera. Obra publikoak esleitzearen truke eraikuntzako enpresei komisioak kobratzeagatik. PSOEk berehala ukatu du informazioa eta Zerdanek berak ere esan du ez duela beldurrik. Ez duelako legez kanpoko inolako operazioetan parte hartu. Bestalde nazioarteetik Egiptok Gazaren aldeko martxan joatekoak ziren 200 ekintzaile pasa atxilotu ditu, tartean hainbat euskaldun. Nazioarteko elkarte ugarik sustatutako Gazaren aldeko mundu martxak Israelek Gazan laguntza humanitarioa sartzeko ezarritako blokeoa amaitzea du helburu. Atzo eta gaur artean parte hartzera doa zen 80 herrieletako 4.000 lagun Kairora iristea espero da. Bada 30 bat lagunek osatutako ordezkaritza bat joan da Euskal Herritik eta horietako 50 artean atxikia daudela baieztatu dio Maite Gartzia Podemos alduguruko kideak EITBri. Egia da, atzotik eta gau honetan jende desente bai atxilotu, bai erretenituak izan direla. Pertsona batzuen gana bai polizia, hemengoko polizia, Egiptoko polizia hoteletara joan da, hoteletatik jende atera modu pazifiko batean, hori bai esan nahi dut, familiak eta... Beraz, atxilotuak ondo daudela aipatu behar dugu, martxan ostiralean abiatzekoa da, eta informazio gehiago sakonduko dugu hurrengo orduetan. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoari dagokionez, gaur goizean izan diren istripuak gainditurik, ordu honetan lasaitasuna da nagusi, eragozpinik ez, eta eguraldiaren nondik norakoak Ikerri Barruzeak eta karkigu. Ostegun honetan udasasoiko eguraldiarekin jarraituko dugu eta gainera giroa egonkortu egingo da. Egun sentian oraindik Pirinio inguruan, bereziki ekialdean, ekaitz hondarren bat gera badaiteke ere, goizeko lehen orduan giro bikaina nagusituko zaigu, ostarte zabalak nagusituko dira lurralde osoan eta eguraldi eguzkitsuaz gozatu ahalko da. Naiz eta kostaldean goizeko lehen orduetan eta hodei baxu batzuk agertuko diren. Goizean zehar hodei hauek desagertu egingo dira eta arratsaldean goi hodei fin batzuk salbu, zeruan urdina nagusituko da eta eguraldi eguzkitsu eta ederraz gozatu ahalko da eguna amaitu bitarte. Haizeak goizean egotik joko du, arratsaldean iparraldetik finkatuko da, temperatura minimoek eta maksimoek behera egingo dute eta bereziki Kantauriar isurialdean askoz temperatura eramangarriagoak izango dira, minimoak 15 eta 19 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak aldiz Kantauriar isurialdean 24 eta 30 gradu bitartean eta hego isurian 26 eta 34 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean eta bereziki Bizkaian emango dira, altuenak aldiz Nafarroa hegoaldean eta bereziki ekialdean. Guzti hauekin gelditzen gera, eskerrik asko Aritz. Erte. Eta gure partetik, joan aurretik beti bezala, esango aipamen bat egingo diogu bigarren kafeari, baina gaurkan hemen gurekin ez daude Inigo Asensi eta Goiuri Ezeiza, gaurkan arratsaldez egingo dute lan, 1000. saio aspatzeko Txillidalekutik egingo baiduelako zuzenekoa bigarren kafeak ostegun honetan. Eta sarrerarik ez badin baduzue, ez kezkatu, nola ez FM bidez, streaming bidez, edota zuzeneko irudiaren bitartez sare sozialetan, alko delako 1000. saio honetaz gozatu. Esango dugu, arratsaldeko 6etan esaiko dela, eta 8 bitarte, izango dugu bigarren kafearen 1000. saioa, baina ez kezkatu orain, irratiak jarraipena du, eta sarea galdu aurretik saioaren kapitulu batetaz gozatzeko aukera izango duzue ondorengo minutuetan. Gu bagoaz, biharko saioa prestatu behar dugu eta ondo segi, egun polita izan. Naiz irratia.